arratsalde on danoi. Arratsaldeon. Hementxe, gaur hirugarren auzoko bilera ingo dugu aurtengoa. Formatu hontan pandemia garaian hasi ginen, aurretik itezian bilerak auzuekin eta esango genuke lau paetan artean geratzen zian, baina pandemiak eraman zigun YouTube bitartez azaldu beharra, etxetik jendiak etzintzua moitu, formatu hau orduan sortu genuen, pandemia juntzan, eta honek jarraitu indegu. Orduan, ostegunean bildu ginen Alde Zaharreko eta ingurutako kaletako bizilagunekin, larun batian landa eremua Pikupe eta Urasamendikin, eta gaur pixkat, esango nuke, Alde Zaharretik inguruakin, San Agustinetik hasi eta inguru guztiak gaur zoste hemen bilduta. Beti gogorazten bezala, ez da biherrezkoa zeuen arazuak eta itxuiten egotia bilera hauetako, bilera hauek urtean behin dira, baina bai gure atiak irikita doz, horretaz aparte linea berde bezalako aplikazio batek emategu askartasun hori. Nego batzen naiz aurrengo auzoko bileretan zan, nire auzoko farola 5 hilabete dijoa ez dala piztutzen, hori danak nik uste kendu deula, askoz ez azkarro dira, arazoa da honean, zuzenean elektrizistak edo brigada burua jasotzeu, eta aldan da azkarrena egiten dira, gero badago beste gauza batzuk, pixkat gauza potoluagoak diala eta horiek ez dakela olako askartasuna, baina horiek jasotzi dugu linea berdetik. Eta gero registro bitartez, sarrera sartuta, 1000 bide doz erantzun alizateko eta ez zioteko itxo egiten urtean behin ariketa hau itxeko. Hori da, bai. Gogoan dakat pixkat, Josebak, aurreko alkatiak komentatzen zuana, ariketa hauek ziala pixkat, 5.000 biztanleen begitatik ikustia herrixa eta ikustia ze arazo dozen, gu ez gehalako iristen dan eta, auzo batzuk hurbil tokatzen zaizkigu, bertan bizi gehalako, baina beste batzuk guretzatako arazoak igual oso urrun gehatzeia, ze ez ditugu egunerokotasunean ikusten. Orduan, ariketa hau hortako da, eta beti bezala ingo deuna da, aurrena bertaratu zehaztenan iradokizun, da kexak eta entzungo ditugu, eta intentungo dugu erantzuten, eta behin hemengoa bukautakoan, internet bitartez azkenengo bihaztetan jaso ditugun galderei ere eta iradokizunei erantzuten saiatuko ga, eta oantxe berdan 7 pertsona doz, YouTube bitartez jarraitzen, hauek zerbait nahi aportau, komentaiotan idatzita, hemen ikusten gogaz. Orduan bai, saiatuko gea mikrofonotik anitzeiten, ze bestela etxekoak ez die zertaz enteratzen, eta ez dakit zenek nahi duen gaurko ekitaldia inauguratu. Bai, hemen ez da entzuten, baina etxean entzute da. Bale, arratsaldeon, neri piztu zat bonbilia, oaingotxe egunetan, ze kontu eman nahi hor Jurritaneko etxe berrixetako hor, kriston garbitxasuna indezuela, bedarrak eta horko hori dana, eta oso ondo gehatu da. Eta galdetu inoan, hori zen izan bihartzeko nola garbitzeko. Eta erantzun ziren, naberani esan leikela, o udaletxian parte eman. Nik arazo badakat. Hor, irixarreko birian gora, argi poste hori badoa. Alta tensione, hori, bale. Hor, kriston zikin keixado, kriston sasixak, nik ja akasixak bentanatik anerten eta eskuekin harrapatzen dut. Eta hori, terren hori ni badakitz pribatua dana. Baina esan dadake horrek egun baten ere arbolia esan zan kentzeko, eta zeuek entzen bezue, guri ardureik ez, bustoneko terrenua da, eta beurak ez dake arduraik hori garbitzeko. Orduan, nik eskatuko nukena da, eta enteratzen ibili nahi, beurak ez bali badeuek garbitzen, bidetikan metro terdira, udaletxiak sartu leikela garbitzeko horre indezue, horre atxukaletik molla dauan, hor metro terdira edo garbitzuta, eta beti etxe zuenien garbitxasuna, beti garbitzen da, ze hor ere berdin pasatzen zugaitzakin eta sasixiakin eta dana. Bueltatxo bat niri honi zanion aurrekoan, temateko bueltatxo bat hor, ze hori udaletxekoak etortzeia garbitzea, ez dut esaten ez ez, baina esan dugu bakarrikan beko partia.
Eta desbrozadorekin pra garbitzu eta aurra. Eta gero gainea, kentzen duena, ponk, berta botatzen dugu. Eta handoz, arbola satixak, handoz, sasixak, handoz, bueno, ze esto, bai? Hori bat, hori nahi nuke, pixkate arduratzi eta ber, ze etxieta dator, eta ez hori bakarrikan. Ordo, alta tensiongo poste hori. Nik ez esaten, hor ize pasatuko da nikan. Baina nahikoa txispaso bat. O nahikoa, porque horrek etxen dugu, pararra iroz bezala dauganian ekaitza adibidez. Eta horlako tximisten aurra batekin, hor pasatu lehike, eose. Eta gero esaten da, ostra! Ez? Bai, igual horrei erantzutzen, Andone, bueno, atzaldeon Andone, bai. Bueno, hori erantzutzen, lehenko da behin, teniente txurrukan endian garbiketia, hori garbiketien da, beste herriko beste auzotan endan bezala, horredia herriko jabegua da. Orduan, hori herriko jabegua doa, beste jardinetan erendian ekintza batzun barruan, hor ere da. Gero, ja, sartzen ganean pribatuan, lehengoa dakan arduria gune hori garbi ukitzia pribatua da. Baina ze pasatzen da askotan pribatuakin. Neri zile ez ditzen esaten, ematen, hor gelditzen da. Hori kontutan, engorona da urrengo prozeduri engoro Andone. Engorona da gu jarriko gea kontaktuan jabeko pribatuakin. Bai? Arrisku bat dola. Hori. Horren arabera, jabeko pribatua lekereu bi erantzun eman. Bai, ni garbitzuket, ez ni guai ize etxea. Hori kontutan eukitza da, legedixan arabera, zuk esan dizun bezala, metrota erdira gu leikero aktuatu. Orduan engoreuna da, metrota erdira aktuatu engoreu. Andone? Baina engoreuna da pizka prozeduria, beha segi, porque askotan guz hartzen balin bagea, desbrozadorakin, jabego pribatu baten, arazo balik ere esan udalen txiantzako. Orduan, engoreuna da, gure egintza teknikaria jarriko da, beha jabeku pribatuakin arrisku honen berri emateko, aber zer dan beran erantzuna, eta arrisku badauanean aktuatuen behar da, orduan ez gehongo gehu ere ez da gizen bat denbora, uste ez da izen bat dien, 15 egun, 15 egun baten erantzunen behar dugu, orduan erantzun horren arabera aktuatuen goreu. Alare guztoko litzake nik uste hain dela 2 urte terdi inguru, zenean nintzen bertako bizilagunekin, bialdu zitzaion. Ez dakitena terrenua zan pixkat goruo, jaur, iteunian, kruzia iteunian. Ez, hori bero da. Bai, nik uste goikua garbitzeko eskauzitzako da garbitu zuan. Eskatu garbitzeko, baina oin ere ez du garbitzu eta igual eskauen beharko zako. Nik uste, ezke dakar rekuerdo ez dakit nola bukatu zan, espedientia nola bukatu zan, baina bialdu zitzakola, eta nekar rekuerdoa zati bat behintzat eskauzitzaiona orduan garbitu zala. Jarriko gabe herri behin. Ni bere momentuan jabe horrekin egon itzan, eta beak bialdu zuan garbitzea, baina, klaro, bestia, inok ez du bikutu. Eta orduan, hor zehozen behar da. Prozedimentua, olako gauza pribatuekin, prozedimentu hori da. Bialtze zaio, euki deu mijoan ere bai beste leku batzutan euki izan deu. Bialtze zaio normalean rekerimentu bat, hori ondo jartzeko, garbitzeko hainbeste egunetan. Eta ez malin badeu egiten, adibidez bakit mijoan beak etzoanin, eta esan zigun, zuekin, eta fakturia pasa zitzakon. Badagola, izan da olako gauzak, eta nik uste lekua ez dala aurrengo aldixateatzena, terrenua dagoela daun bezala. Bueno, zuen kontu latzen dut. Beste gauzatxu bat, bire horretxi jarraitzuz, ja etxeatzian, edo plazoleta bat, eta olako pasio bat esango baliz bezala, bai? Eta, klaro, hor etxiak sarreria dake, etxe batzuk, beste blokietan. Ze gertatzen da hor? Argi bate ez dagoela. Eta eurixa etxendoanian, etxe bizitzatakoa jutengea behidatzea, aber kainuan ura ondo diguan oez. Baina ez dagoen ez argirikan, ezileike ondo ikusi zela dauan aura, o mendixia pixka hauzidan, oez. Eta orduan, zoroen igual goizoko 3:00, eta soma euri zaparrai da berzela dauan hori atzia. Eta argirik ez egoteakoan, bezileike ondo ikusi. Hori arantxak ere, hori atzia jakingo dugu. Ze honek, behonek, daka ertexeria bai horratzea. Bai? Bai. Ez, baina mendixo jausten bara ose zuzela ikusiko zu. Claro, esto...
azkenengo urte hontan, urte bete izango da, dakagu elektrizista gazte berri on bat geurekin brigadan, eta esango xau. Puntu batzu jartzeko, ikusteko, eta ez dakit izalazio nola ongoan, eta biraun berko da, suposatzete ongoala toman bat. Hor seguramente arketa elektrogora da bertatik anzeo zerri. Eta bestela usuakin arazua balemada usuantzat, eta alkoa bestelare bai apaino batien komunidadeakin, bilatuko deun modun bat. Ez dakiguna da, areaino pasata dagoen atzealdea, baina, bueno, hori... Bertan bizike, bai. Bale. Apuntatze deu eta landuko deu xabikin. Beste puntu bat, eske... Bai, segi bai. Hor, bai kalian gure auzuan, ipini dezu eta gaina gazte horrek ipini deu, argixak, beste 3 bloketan, sensoriakin biztutzen dianak. Super ondo, zezula atzezuko txia parkauta, jutentzea zeure entraparea o zeure araparea, eta tak, argixak biztutzen da. Hori amaitzen da, 3. blokien amaixeran. Azten gehan nien geure blokea, ia dala beste bloke luzia, hor argi bate ez du. Ez sensoriekin, baina hori ja aurrekaldean, aparkamentu aldean. Eta juten gehan nien, gure aurra da, aliatu aldanaguruen entra eta entrako argixa biztu. Piskat argitxasune etxeko. Bat geixo gehitu berko litzateke? Bat o bi. Eta gero beste gauza bada, hor asensor parian do argipostia. Aldapan gora jun eta do beste argipostia. Baina ipini dizue pasio poli hori arreglatu danian asensora eta hori, ordoz bankotxuak eta ora, eta horrez argipostea bat behar. Eta ilun gehatzen da. Hori zona hori oso ilun gehatzen da. Orduan orokorrian andone, engoruna da berta jongo gea, eta oan eguan bezalako ikisto, jutia, ikusteko zenbat, zelako iluna dan. Hori da. Zelako iluna dan, bertan ikusiko bai aurrekaldia da bai atzekaldia. Orduan aurrekaldian da atzekaldian, azkenian guk ere geure almazenian postiak eta gukitzeu, orduan ikusiko tomak eta zelakua dian, eta tomo horren arabera nondikan leikeran, eta pare bat farole ipintzia horrian eta beste bat atzian, ez da suponitxuko gauza hondirik. Nire dudadanak horretxe zian. Ondo ba. Gero igual gero akortatu nahi beste. Gero esan gore zeo, baina, hai momentu hon bintzat. Ahi ba. A ver, quiero aclarar un momentito ahora que está aquí Arantxi, que es vecina nuestra. Yo soy el presidente del número 6 de Iriaguirre. Y entonces, por la parte de atrás, que lo que ha comentado ahora la del 8, ahí tenemos también un árbol que se le está entrando ya en la terraza de Arantxa. Está doblado con el viento y tal. Son un par de árboles. Entonces, a ver si se puede efectuar ahí alguna limpieza también. Es que no sabemos si está como terreno municipal o no. Es que todavía al día de hoy... Bueno, sea el que sea, o limpiamos nosotros o hacemos un requerimiento al dueño del terreno para que efectúe. Es que eso habría que mirar... Sí. Los palos que salen y aquello va creciendo. Claro. Sí, al fin y al cabo es mira, muchas veces cuando plantamos árboles, pues cuando son pequeños, pues son bonitos, ¿no? Pero luego nos damos cuenta de los problemazos que dan. El problema es que no sabemos seguro si está cedido al ayuntamiento o es nuestro. Vale, vamos a ver. Ahí está el tema, no sé, a ver aquí. Eso sería mirarlo en el catastro. Vale. Luego, otra cosa. Tenemos ahí un poste de telecomunicaciones, de Telefónica, Movistar. Claro, ahí se está echando todas las líneas de Telefónica, sea bien Movistar, Euskaltel, Manca, y claro, se está dejando todas las líneas, todos los cables tirados de cualquier forma, sin recoger. Pero el problema es que el poste está podrido y está enganchado a la terraza del 4º piso. Y le está arrancando lo de la terraza, le está levantando toda la terraza. Estamos hablando de poste de telecomunicaciones, ¿no? Sí, del poste de telecomunicaciones que está anclado a la fachada nuestra. Y al vecino del cuarto, pues ya nos hemos quejado ya hace tiempo ya también, ¿eh? Sí. Pero claro, que no compite al ayuntamiento, que compite a Movistar o a Telefónica, no sé. El caso es que está arrancando la terraza. Vale, bueno, sobre ese punto... El EGNOR, que es una tercera empresa que está trabajando para Telefónica, Vale. El EGNOR, que es una tercera empresa que está trabajando para Telefónica, que se ha encargado de poner lo que es la fibra en algunas zonas del pueblo, como en el contorno del pueblo, contactaremos con ellos, ya que tenemos relación con ellos, y le haremos que revisen por lo menos ese punto, porque lo que sé es que están poniendo postes nuevos, ¿sí? Pues con los postes que están medio caídos está mal, están poniendo postes nuevos. Entonces estaremos con el EGNOR, que miren a ver cuál es la situación de ese poste.
y que pongan bien las cosas. Sí, en su día parece que estuvieron, Sí. y como vieron que hacía falta algún elevar o una cosa, dijeron, media vuelta se fueron, Pero y bueno. ya ha transcurrido, ¿no? Igual 2 años, 3 años, Sí, pero no sé, no han vuelto, y la terraza de Coldo Flores está que se cae, o sea, la va a tirar. Bueno, Y luego, por otro lado, sí. bueno, esto ya es tema ya de muchos años, el puñetero semáforo. Que Vale. desde la entrada de Mutriku hasta la entrada de Eva tenemos tropecientos mil. Y aquí es un punto muy, muy crítico. Vale, Yo llevo 47 años saliendo de ahí y ya ni que sea joven ni que sea mayor. El espejo que está ahí, si hace sol, no ves. Vale. Si hace viento, distorsiona y si llueve, tampoco. Entonces, Esa pregunta también nos han hecho online. A ver, el tema es, nos guste o no nos guste, esa carretera, poner algún semáforo, poner un badén, todo lo que sea, nosotros podemos solicitarlo y llevamos años solicitando, pero en tráfico, digamos, de la Diputación de Guipúzcoa es el que tiene que ponerlo. O sea, nosotros no tenemos potestad como para poner un semáforo ahí. Este año ya me he reunido 2 veces con el Departamento de Tráfico y hemos llevado ya un plan bastante general para toda la villa, porque la carretera, digamos, la general, la que va a Calvario, la de Olatz, la que va a Santa Elena y no esas, ¿no? No me Sí, olvido esas, ninguna. sí, sí. Esas son de la Diputación. Ahí nosotros no podemos no podemos hacer nada. Lo único que podemos hacer es pedirle a la Diputación que, bueno, pues que está mal o que el semáforo que necesitamos o tal. Pero nosotros no podemos poner el semáforo. Si fuera por nosotros, mañana mismo estaba el semáforo puesto. es que yo creo Entonces, que son muchos años ya y punto más negro que ese no hay en todo Mutriku. Ahí siempre se niegan a poner el semáforo. Ya. Entonces, nosotros la última vez que hemos ido con una propuesta de hacer una rotonda en Lecua. Sí, en la parte de atrás, Sí, es decir, sí. donde Un va a poquito más hacer, adelante. donde quería hacer las obras o donde quiere hacer las obras. Eso es, para que la entrada y la salida sea circular, ¿vale? Entramos digamos, al barrio desde la parte derecha, o sea, cuando vamos hacia Deva, entramos, y para la salida por el otro lado, porque en el otro lado también, ahora muchos estáis aparcando ahí porque no hay sitio, y salir de ahí hacia la izquierda, o sea, es jugarte la vida. Entonces, en un principio estamos pendientes de que digamos, la Diputación nos diga qué se va a hacer y qué no se va a hacer de todo lo que le propusimos en la primera reunión. Hicimos una segunda valoración, digamos, económica de todo lo que sería, y nos hemos enterado por la prensa de que van a poner no sé cuántos millones de euros para efectuar trabajos de seguridad en diferentes localidades, y entre ellas en el listado aparecía Mutriku. Yo creo que ahora mismo la Diputación está para aprobar los presupuestos anuales del año que viene. Yo creo que Tráfico habrá metido algo para efectuar dentro de Mutriku, todavía no sabemos qué, pero todavía ni siquiera sabemos si los presupuestos van a ir adelante. Entonces yo creo que están pendientes un poco que les aprueben los presupuestos para decirnos, oye, venir aquí, se va a hacer esto no se va a hacer, y nos den las explicaciones pertinentes. Pero si fuera por nosotros, te aseguro que mañana mismo estaba el semáforo Yo les puesto. invitaba a cualquier Diputación que coja el coche y que se ponga en el cruce. Sí. Mano izquierda no ves las bicicletas, los ciclistas no ves. Yo ya tengo un par de sustos, es que no los ves. Y de a la derecha vienen como vienen. Entonces, algún día, pues eso, ha pasado, muchas. No ha pasado nada. Pero hasta que pase, y cuando pase, entonces... Claro. Mira, eso es... Mira, muchos más. Coldo, tienes toda la razón del mundo. Es decir, eso es un punto negro, como es otro punto negro, pues la velocidad que cogen los coches en la recta del campo de fútbol. Sí. Es decir, muchas veces, pues... Veo a gente que tiene churruca ahí, la gente también para cruzar con los críos dicen, joder, a ver qué pasa. Efectivamente. Entonces es un problema sobre eso. Por nuestra parte, como ha dicho Inar, ya se ha presentado un informe a la Diputación y ahora lo que nos toca es pelear para que ejecuten, porque lo triste es que se empieza a ejecutar, no solo ellos, también otros departamentos que empiezan a ejecutar cuando pasa algo. Y voy a la carretera de Calvario, ¿no? En la carretera de Calvario, pues hasta que un chaval se pegó, no se cayó con la bicicleta y casi casi fallece ahí, pues no empezaron a trabajar con la carretera de Calvario cuando todos sabíamos que la carretera de Calvario estaba mal. Entonces, bueno, por nuestra parte como ayuntamiento, sí, viendo ese punto negro, aparte de eso hay otros puntos negros, pues estar encima de la Diputación para que actúe antes de que pase nada.
Vale. Y luego ya por último, ya para no dar la chapa más, lo que es tenemos un canalón donde aparcamos los coches en el barrio, enfrente de los garajes, y ese canalón parece un florero. Pues ya está ya, o sea, no se ha limpiado pues en X años. Entonces al final, claro, va a haber algún día que pegue una chaparrada de la leche y al final pues igual corremos riesgo los garajes y tal. ¿Dónde queda ese canalón, Coldo? El que va de banda a banda, desde el portal 4 vale. hasta el que está al lado del murete. Eso está sin limpiar, claro, al final ahí no corre el agua. Se empieza a encharcar todo y eso no cuesta nada, te quiero decir que nada. Vale. Apuntau queda. Y sin más. Irixarrengo bidia nik esan deten tokixan, oantxe kontu eman naiz, hor astendan momentuan bidia, hor paeta do, Bustoneko lehengo jardineko paeta ez, eta hor kabliak do solte, ez dakidian telefonikakuak, gaur, atzo argazki bat atean noan azkenian, ze kable beltz batzu do solte, o ez dakitza aportuta dozen, o ez teguen balixu izetako, o benetan telefonikakua dian. Porque horre telefonikako poste bat bado. Horrekin ere, nahi nuke kontu ematia. Bale? Buelta bat, emango dugu handik eta... Bai. Bueno, atzaldeon. Nik nahi noan komentatu, horre residentziako zona hortan, udan ota ipintzen danian, residentzia etortzen dianak bizita, residentzien ematen dizue olako txartelito txiki bat beurak eindakua, jendeak aparkatzeko ipintzen doana, estoy de visita a la residencia. Ni nahi de jakin txartel horrek ze balixoraka. Nik deitxu dut hori joan zan urtean ere bai, municipalak esaten die beurak ezin deuela izein, ze ondo aparkauta dozela kotxiak, ota deitzeko. Otakoak esaten die, zela txartela dake, beurak ez dakixe, multialdauen ipini, ala ez. Ni nahi de jakin hori balixo doan txartel horrek, eta balixo badeu, ze zentzu daka ota ipintzia. Gero kapotikan etortzen badia txartel txiki bat ipini eta dozeinek aldeu aparkatu. Porque ni kontatu esan dut, 3 kotxe ere bai, hor txartel horrekin ipinitxa. Zeko erantzatu zuen euk? Nik recuerdo bakatela, nik bai txarteloiek ez diagu nik indakoak. Ez dia residentzien indakuak, Osa, dia beurak imprimitxu, plastifikatu eta ipini. Ez dake udaletxeko zeioik eta ez dake, orduan ipentsatzen dut, balixoik ez dakela horrek. Bai, erantzutzen, balixo badaka ez dake balixoik. Lehenengo bat. Azkenian nolako gauzak eta kontuz ibili behar gea, etxendoanak. Azkenian, nahi balin bada, zeo zer berezisa, residentziako gune bat, jende bat bizitza juten dela kotxiak aparkatzeko. Barake, bi aparkamentu dake beurak. Hori da, bolako gauzak eta udaletxe etorri da, gertatu dan bezala, amarriztakin, bestiakin gelitzu dan bezala, pegatina berezi batzuk prestatzeia, baina dia, betzat, esango ginuke, pegatina batzuk udaletxeak erabaki doanak etxia da ematia. Ez pixarko unian nuke izatet eta pegatina bat ipintze plastifikatzet eta hau horrentzako da. Langileak erola izan eukitzen dugu, ipintzen dugu txartel txiki bat eta batzuk aparkatzen dugu beuran aparkamentuan, eta hor ni ez nahi sartzen, ipintzen dugu, estoy trabajando la residencia. Beurak beroen lekuan aparkota baldin bador, ez nahi sartzen. Baina zaten iruritzen, ota ipini herrikoentzako, eta gero kanpotikan ipini, eta estoy de visita la residencia, eta ez dakitxu. Hasiera baten bentzak gure aldetikan estoan urten ekimen bada, hala ere, horren aurrian, residentziako kineongo gea, aber nondikan datorren, eta zer dalato hori ipini duen martxan gurekin egon gabe. Izan lehiken gauza bakarra da, aurreko legealdian, ordungo zinegotziekin hitz egindako, hau eramantuan zinegotziekin hitz egindako zerbait izatea. Ni neuk ez dakat horren berririk, eta ez da laburtero horreno batu galdetzeuen ize. Gero behiratu berko genukena da, lanketa batein, gaur egun oso aparkaleku gutxi doz, eta olako mugimendu batek asko
baldintzatzeu gauzua. Amaika aparkamento bakarrekan dak aurrezientzia, eta barrexuan, irukotxe aparkatzen behizue. Hori da, gero baloratu beharko litzateke, baina zubi egiteanean eta horra aparkamentu gehiago dozenean, pixkat egisa da inguru hortan dana bertakoak dala, orduan naiz eta ordainduta ere ez dake aukera ikan. Bueno, baina maigainean jarri, landu, auzoekin landu, behaiekin landu, eta hola etorritako erabaki bat beharko luke izan, ez behaiek nahi deuela, ala izan balima da, eta aurretikan inorek ez maio gainen. Hori aztertuko leu, Regina, bale? Baina horrei lotuta ere, Inarrik esan duen bezala. Gure aldetikan, badakigu gaur egunean herri izan dagoen arazo handi bat aparkalekuena dela, bai, eta aparkalekuei lotuta dakauna da horrik usitxa, zubisa bukatzen da nian, bertan beste 25 aparkaleku berri engoreu, bale, horrek ere pixkat, engorona da, ezagoago engorona da gune hori. Hori aurrik usteu, datorren urteako, urrirako ja, zubisa martxan eukitzia, 25 aparkaleku horrekin. Bale, olexe, aparkamentoekin junda, beste aldian, gure etxeko hor aurrian, lehen, atze partian garajeko hor zozen 3 aparkamentu eta minusbaliduen bat. Bai. Eintzan, biria konpontze zagoela eta ipin izan beste minusbalidu bat beharra bihar zalako barrixuan, gero aldatu zen, kendu zen aparkamiento minusbaliduna bat, lehen zozen 3, eintzian bat kendu, 2 ipini normalak eta minusbalidunak doblia laga. Galdetu itxendet bakarrikan, ez dakitxe minusbaliduak neurri batzuk behar doan aparkamentu horrek edo, baro lekua lehen bezala 3, igual minusbalidua izatitxo bat kenduta 3 aparkamiento etxeko kotxientzako albada, oain 2 dozen lekuan. Porque zatitxo bat da ipinizan motorrentzako. Motorrak ez dira aparkatzenan, kotxiak bakarrikan aparkatzen dugu. Ege egiten San Migueleko kanpo futboleko etxian atzekaldian. Atzekaldian, bai. San Migueleko kastetxen behian. Hor nik ez dakit, baina aurreko legealdian egontzan zerbait aparkamentu horiekin. Jarri ziala eta gero garaje batetik ezintzala... Bai, hori da beste bat, hori da garajia dakala garaje bat do hor, eta do gurutzatuta hori xean pintxatuta bat. Baina hasieran horretzaban... Bai, kendu, ipini, bai, zo zer bat zeuan, orduan, hartuko dugu... Bai, justo horretxen atzian, lehen zozen 3 aparkamento eta minusbaliduena, eta gero zeuen kendu bat, 2 ipini normalak eta minusbaliduena 2 ipini zian, da gero hor aldatu. Ez que recuerdo badakat hor eontzala bere momentuan. Aukeria baldin bado, hor, berezkuk batzutan ondo aparkatzen badezu 3 kotxe sartzen dira. Hor ikusien gore, aukeria hon bazan, o ez? Bai, hori bi gauz ikusi gore, legalki neurritxak zenbatekoa dian, eta pixkat neurritxak ematen balin baro aukeria 3 bat ateatzeko 3 bat, porque gaur egunean esan dakua, herri esan dagoan arazo bat hori da. Arazo honi bat. Lehen bazagoan 3 horretxo esatetet. Bale, perfecto. Bueno, eta azkena komentatzeko horre, justo goixan, Samil aurrian, ordo zuaitzak laranjak. Auskanabil, umiakin, laranjak botatzea, baina eske ja pasadiera. Oan ja neuan ez, baina udia azten danean, egualdiona azten danean, nijo nahi 1000 bider patixoa, osea, ez da eskola orduan, da kanpuan. Pilo bat bider harrapatu dut umiak, bronkia botari xuet, fatxadian, itopatutet balkoian, naranjak, txintxilizkatuta dakaten erropak, naranjakin zikinduta. Eskola garaian, nahiz eta ordutegi ez izan, eskola garaian da, udaran ere bai, Egualdi normalian, egualdiena azten danian ja umiak patixoen eta gelditzen diazenian, eskolatikan erten da gero, gehixenetan ordotzen izaten da. Orduan izatea, bai. Arazo antzeko bat euki genuen ikastolakin eta alboko etxe bizitzekin, eta ikastolan bitartez bideratu zan hori, alde batetikan bideratuko dugu Samielekua o Samielakin itziko. O aberaldan zuaitza joztruak baki oseo zerreño, lo que sea, bai, bi aukera dazkagu, erakuste gure gaztiei eta umiei gauzak zein duin berdiala eta zuaitzak bere bizitza dakala eta ez dela botatzen naranjak, o ez diogu erakusten eta naranjeruak endutzeu.
Orduan, zenik ez dut esaten naranjeroak entzia, esateko modu bada, ertetzen dezu ni pila bat bider entratikan erten eta naranja pilua doz. Eta hor, jendia nagusi asko ibiltzen da, residentziatikan eta zea, txirristetxeko... Bale, behira hongo dugu haber leku aproposena da naranjero hori eukitzia, beste leku batea eraman, beste leku batea eraman, baina hala ere... Itxo zain du, ez dakit pixkat... Hala ere gaur naranja botatzeituna, haber zertan bihurtuko gane mendigan 5 urtea. Nik esaten dizu, eta najak hartu eta zeure etxeako balkoira bota. Vale. Lanketa ezberdinak behiratuko ditugu, eta behiratuko dugu, haber... Bai. Arazua sortzen bali madeu, haber zei irten bide aldi hon eman. Azkenengoan txakordatu nahiena, residentzetikan komentatuta, jendia daka otxuria zila derruedaztikan biretikan ibiltzeko. Dos azera bi eskinak, nik uste... komodidades esan gorala, baina niri bi bider pasatu zat barrixoa sartzen, erreguarti hartzen dezu, eta gainean dakasun arte ezea konturatzen baten badatorrela. Eta horre ez dakitxo, residentzian komentatu kontuz pixkatu ukitzeko, porque azera baroz, alde baten bai aldapa nahikoa dakala eta gaitza zango da ziakin altzatzia. Baina nik uste beste aldeixa erasua dala gara. Arrizko ikustetan, niri bibider pasatu zatelako kotxiakin sartu barrixoa eta zila bat topatu aurrian. Egun baten... Bai, azkenian ze pasatzen dolako guneak, hor, bi gauza, Regina. Zubixa irikitze, bueno, ikusitxa arazoa dola, residentziakin ere komentuko tema hau. Baina, Zubixa irikitxakoan, zubi horrek hasiera bat ezakan doble sentido esaten da bezala, junde etortzeko, ez? Da udaletxiak inginuna zan, doble sentido. Guazen ikustea, lehenko dabe lehen esan detena, ez mutrikuse arazo dakan aparkaleku entzako. Eta ero bigarrena, bertan gunian ibiltzeko ere bai, bestela ezin du hazi horredazekin bajun bihar zan isa kamino generale arte, buelti eman arte. Orduan, zubi horrek gelitzu gana da, zubixak eukiko neurri berdinak, baina esan biharrenean bi sentidoko esan gora sentido batekoa. Horrek eman gorana aukeria da, balen esaten den bezala, aparkaleku, 25 aparkaleku ateatzeko, eta ero, karril bat, oinezku entzako. Orduan, klaro, netezan, residentiatik urtetzen doan pertsonia, hori da. Klaro, esango jozu, bai. Eta ero engorona da, hor ere, gelditzeiana, junde torriko kotxiak ez, oan, benet esatezu gondoko zena da, ikusten da, zubitxikan sartu eta beste atetikan urten, egainaneko etxetetikan urten, o egainan etxetikan sartu da zubitxikan urten, hori ebaluatzen goz, haber zer dan honena. Baina zubi horrekin lortuko dara da, hor, batzen dan kotxia, jendia, pizka segurtasuna garantizatu, eta sentido batetikan juten balin bareu. Karril badin bado, oinezku entzako, aparkelekuak hori pizkat, desau hauen gora. Claro, urria 2006. Ez, guztako zakun lehen nu etxia, baina, bueno, bai, hasiera baten nik uste horrekin pizkat hori zuen gune hori desau batuko reula. Eskerrik asko. Bueno, arratsaldeon. Arratsaldeon, Gema. A ber, Jose Maria Alzibar, Laube. Bai. Bueno, guk eskertzen deu, bi asentzor horrek, ez? Izan dira hainbeste urtean ibili geanak eta lortu deu da oso ondo eta, bueno, eskerrak. Baina horrekin guri soluzioa guztiz ez digu itzen, ez digu ematen. Jose Maria Alzibar da, laua da hasierako bloke gris hori eta lau B atzealdea dana. Dana bada, baina arek dake asentzorak beti danik eta guk ez dakau asentzorik. Orduan, urtietan gabitz etxe barruan komunidadian asentzora ipintzeko. Eta azkeneko urtietan hor gabiltz, baina, bueno, hor gabiltz. Eta orduan, gure helburuetako bato, bueno, udaletxe aiatura, eta da, fatxadatikan kajonera bat kanporo utzitzea. Hori, bai, kanporo. Bestaldetik. Bai, Nautilus aldea, Nautilus aldea. Bai, pasea bide bat. Pasa bide bat da. Bai. Horra. Orduan, hori dana dabile teknikua, gure teknikuak, eta baitxere udaletxeko teknikuak. Eta fenomeno. Baina, hor, guk hainbeste urtean, nahi du horredanak agilizatzia. Orduan, nik eskatzen dut udaletxiai, zuei, teknikarixakin ere,
pixkat hori aurrea, pixkat bultzatzeko, aldanik eta buruen. Jendia gero eta adina handikoa gea, eta guri asko soluzionatu dugu hainbeste ezkailera bajatu taltzatziak, asensore horrekin, baina hori guk aurre erumateko gure proiektua laguntzeko zeuen aldetikan ere, teknikari xai pixkat pilak ipintzeko. Baina badabiz, ez? Badabiz, baina gainean egon biharzetela, nik usten dut, Badabiz, baina gainean. Egon biharko ere igual, baimenak eskatu biharra, eta hori dana, gure administradori ere zeuk igualin biharko diozu, teknikarisa. Porque administradori baino, gure teknikarisara bil. Administradoriak ipinitzakua. Zuen arkitektu ebiliko da horrekin. Gema, hori arazua jakinak gainean goz da, geure aldetikan ere, astensori ipinirunian bertako konstruktoriakin kontaktuan egon gea, abertze aukera zozen hor ipintzeko, porque zego esan dizun bezala, astensora ja, horrainoa jatzen da, guraka honor problemio da, egon gea buelta batzuk ematen. Gure aldetikan konpromisu hor do, guke gainien ongo gea, ez nuke esatea pila, igual txarri hartuko gea. Gainien ongo gea ikusten ze arazo dauan. Porque azkenean, esan da, irizgarritasun ezinbestekoa da. Mutrigun zozer balin bada, ez da irizgarrixa. Moiatikan zuen etxe eta biro zeldapa dauan. Doan penia da, ipini horren beste aztensor bertaraino eatzeko da partikularrakin problemak egotia, ez? Porque gu musika eskolatikan ere berriz eskaietarak hau. Gehi eskaietak geure portalere... Zuek isla baten gelitze zeate. Pizka gelitzen da, eta ingo dezuela, baina ni pizkat animatzen dizuet hor kezkatzeko. Hori alde batetik. Gero bestaldetik ere, udaletxien ere gudakan terrenua, fatxadia maitzen da, eta Nautilus bitxarte horretan, terrenua udaletxiena dana. Hor proiektu bat oso zebaro, igual etxiako, ez dakit. Bueno, hor doz, hiru zugaitz, bada zartzarra, bestia da berrixo, gaztainena, gaztainak ez, intxaurrena, eta beste bat, oain ezin zatako hor dau. Eta hirurak, aguakati ez dut uste, igual izan like. Orduan horrek, guk, konkretukiko dakau terraza bat. Eta terraza iztegu ematen, porque dala paeta bat. Baina hori gerota geixo digua, eta zugaitz horrek, moztu, pixkal, zaindu, porque gure terraza, ostrodanek ez horretzen dira, eta, pixkat... Justu, lehenko hastian, ingenu rekorridua pixkat auzotik, astensoria piztutzea junginean, ataskatzen ginean aurrenak gu izateko, eta igoera hortan egon ginean behiratzen justu terren hortan, dago zuaiz bat ja eskerraldeko terraza baten gainea jausten nahi da, behiratzen egon ginean ere bai, ni bizina izen etxeatzeko ikastolako zuaitzak dozela ja gainez goitikan iten, eta inguru hortan behiratzen egon ginean, da justu egon ginean komentatzen zuaitz horiek dozela, da terreno bat ez diola inoa juten, ez da inor pasatzen handik, eta ando, zuluan, goitik ikustezu zuluan. Baina ja fatxada ikutzen nahi da inkluso, eta ni zugaitzen aldekoen nahi, porque zugaitzak oxigeno ematen digu. Eta zemateta gaixo, nobe, baina... Baina zainduta. Ona dia, tomorrotoneko hor dauzenak. Tomorroto. Tomorroto. Bai diala. Dia politxak. Gauza da, zuaitzak ukitzea eta bestiak zaindu gabe ukitzea. Hori da, zaindu gabe. Eta horiek doz lagata. Eta ikastolan kasuan, gaur ez diat horri, nik uste, hainbeste urtetan kejatzen egon da gero auzoko goikaldekuak nola astensoria jarri dugu, pentsate da urten esan duela ez diala etorriko. Haiek berdina gertatzea, ikastolan zuaitzak sartu zian, eta gaur egun ez dakagun moduik makinaria sartzeko barrura podatu alizateko. Orduan, hori sartzia pentsatu zuan pertsonak, ez zuan pentsatu gero ezintzala grua batera man. Orduan, gaur gozen tesituran da ikastolako arbolak ez mozteko, podatzeko bakarrik, trepak ekarri berdia. Ekarri berdia pentsonak, inberdeguela, eskallau, zuaitza podatzeko, zestak beste moduikan. Orduan dia, momentuan, eta aurreko ostegunean komentatzen genuen, momentuan, zuaitz bat sartuko hemen, eta ze ondo, eta 21 urte berandu hola gora birau, eta bain zingoenik honekin. Eta hori, arazo hori leku askotan aizegu gertatzen. Gertatoki geixotan. Guztiz adoz, zandakoak. Baina geixo. Gu dakau, garagia gure auzokideak dakau bi garaje aldi. Eta ertetzen dugu justu aparkalde gure horta. Orduan,
hor, ertezen dugu garajetik eta dakau kanoloia. Ba, ez dana garbitzen, goikua egoten da garbi, eta fenomeno. Bekua. Baina bekua. Vale. Eta gero hortik handikua, ba, lehen inprima tegixe izan zaldekura, hori ere garbitzu zan eta oso ondo, eta noizien behin ere, ba, hori ez, ondo, horre danak mantenimentu eitzia. Baina, aparte gero do hor, jardinera bat, balkoiak, uriak, konkretuki ez, baina beste aldekuak, horra. Eta do, palmeri ez da, baina palmeria bezalako, zugaitza handi bat, Nik uste palmera dela, bai. Bai, palmera mota bat. Behiratzen egon ginen, justu, eta ja balkoira sartuta daka. Bai, hori ere, poda gozain du pixka, porque bat, ja, alderdi bat, hori xezauan, amildu zan, ez da, bat ematek, apurtu zuan ez dakize, egon zan hainbeste denpora nahintzen, gero kendu ere, hori, zati bat. Baina hori ere, podatu biharra baraka. Ez, gauza pixka txukuntzen juteko. Eta momentuen ez nahi akordatzen gixo. Eskertu bakarrik, Itxin dezuen landan etxika. Ez, baina, bueno, egin esan da, arbolan temia, zuaitzan temia, dano zuaitzan alde, nola ez, baina azkenian, hori da, sartzen duenean politxa dia, sartzen duenean zegoen, handi txikixa dia, dia pixkat alturi hartzen duenean zelako politxa, onditxa duenean, joder, edarra marroia. Ez, da, adibidez hori gertatu zaku, konbentuko zuaitzakin ere bai. Ez, kendure unian, azkenian konbentuko zuaitza, bira zela, zenbat urte konbentuko zuaitza hor. Baina ez bagin unatu dauko, jauzien gozan pertsonian gainea. Pertsonian gainea. Hori da garantxa. Eta baitxe ere, ez, hor pasiatzen ibiltzea esatena tanato iso inguruan, da itxasu zelako politxa da, ez? Baina ez da ikusten, porque zuaitza goraino altzatzen dira. Hori da. Orduan, klaro, orduan geure aldetikan ere, goz, ikasten guaz, ikasten guaz, eta inarrek esan doan bezala, plan gozena etxen, podatzeko. Juntzan zapatuko batzarrin esan ginen bezala, egun batetik bestea dan ez deuengo hori, bentsat, ekarpena da plan bat etxia, bai? Eta ez deue arbola dana podatuko ere, baina, bentsat martxan hasiko gea. Karo. Bai. Hori importantia, eta... Bai, eta Arantxa, hori importantia, hori ikustezunean, zizon, balimalia elektrikaz, kableado elektriko, bai, cableado eléctrico, cableado eléctrico, los dos. Si es cableado eléctrico, Iberdrola, ¿vale? Iberdrola daka, eta hori bai pizkatik aziretena da, tiene el compromiso de podar los árboles, De podar los árboles. Sí. Es decir, si hay un problema, Arantxa que esan dan bezala, hay un cable da arbolak, o bi cable dos da arbolia joten do, Iberdrola, de hecho, Iberdrola tiene su contratado una empresa para podar árboles, Hacer la consulta, por favor. Y si es algo ya me dirás. Bai. Porque arriskua balin bado, ni baraki, porque gertatu izan zan hemen kamino berrixan, hori ere, klaro, etxezuna da, arbolia sartzezu, arbolia txikixa da, pintzeu kableua da, arbolia guruz dihua. Orduan, aiatzen da nian, da arrisku ikusten banin bada, segurtasuna, deitzezu Iberdrola, etortzea da podatzeko obligazioa daka. Bai. Vale, behiratuko dugu. Hori da. Bai. Arratsaldeon, Ambrosi naiz. Bai, bota Ambrosi. A ber, nik ere zugaitzazio nahi de komentatu, baina gu zugaitzak ez daka baldu. Zugaitzarako etxe barruan. Etxe barruan. 2, gure bloketan, 2, 4 eta 21, Lehendakari Agirre 21, eta ura, 3 etxetan barruan zugaitzak. Barruan. Osea, ostrodana barruan. Hori da problemia. Vale. Eta 2, estos, separauta, gemak esaten duana, bai, jardina hortan 2, baina eske guria 2, paria. Eta orduan, bai Mari Geizasi, bentana barruan dakaz, bea, bigarren pisokua. Eta dakae, lehiotan, lehiotan dakae, ja, ostrodanak. Ordea, urgente iruritzen zat, horren mostutzia. Horren gaian, ibili diaz, hau ibili da, Juan San urtien ere bai, eta
A ber. No, tranquila. Eta esaten du, ba, ez dala iniz ere. Ni badakiz ere bakizala noi batxe. ¿Barcatu? Vale, intentamos coger el micro. Sí. No tengo luz en la vivienda, todo bichos, humedad, me comen los árboles la vivienda. Vale, pues ya veis sin eximirnos de responsabilidad, ni mucho menos, ¿ya habéis metido esa información, la línea verde, habéis informado del problema? Yo llevo informando desde el año 19. Vale, perfecto. Creo. ¿No? Sí, con fotos y todo. Fotos y todo. Vinieron, podaron, pero se olvidaron. Y los árboles crecen. Correcto. Entonces, quiero que podéis todos los años, aunque sea, o mover los árboles, porque esos árboles, las raíces también van a entrar a los garajes. No sé. Ya estamos viendo aquí. Sí, lo ves, ¿no? Está ¿Ves, no? A 1 metro de la fachada y... No, a 1 metro yo tengo las ramas dentro de casa. Sí, bueno, a 1 metro está y luego la copa ya se hace... Sí, pero plantado está a 1 metro. Sí, pero yo tengo los dos que me tapan todo. Vale. Nos damos una vuelta por ahí a ver... Vale. Quiero que todos los años podéis, porque... Bai, bentsat ostrua, kanpokuak kendu, porque, nahi txasu gaitza egon, metro batea doz. Hori esango litzake, ateatzia eta beste arutza jartzia. Hori izango litzake, baina hori, karo, hori lan asko da, baina gitxinaz, podatu. Bueno, vamos a estudiar a ver cuál es la forma más digamos, efectiva a corto y a largo plazo. O sea, si tenemos que estar Por eso, vamos a mirarlo con los técnicos que saben qué hacer y cómo hacerlo y intentamos hacerlo lo más rápido posible. Sí, pero bueno, es cierto que hoy en día el tema de los árboles y de la vegetación es un problemón. Es un problemón, todos queremos árboles, pero efectivamente pues mantenerlos cuesta, ¿no? Mantenerlos cuesta. Y bueno, a nivel de datos, solo para informaros, es decir, en un principio nosotros solemos hacer mantenimiento de jardín y desbroce. Creo que era una o 2 veces al año, ahora hemos pasado casi a 3 y 4. A 3 y 4. Y hay algunos barrios que están cediendo o quieren ceder lo que es el mantenimiento del jardín al ayuntamiento, aunque es privado, para que el ayuntamiento haga ese mantenimiento, porque cada vez es más y más y más. Entonces, lo dicho, por nuestra parte, cogemos nota, ¿vale? Perdonar pues lo que no hemos llegado desde el año 2019 hemos hecho, pero bueno, seguiremos con esto. Y lo dicho, y lo que ha dicho Inar desde un principio, a ver, todos nos vemos en la calle, ¿vale? Y decir, Aitor, todavía no has llegado. Muchas veces es suficiente para que lleguemos, ¿vale? Vale. Bueno, a ver, beste gauza bat. La accesibilidad, accesos. Sí. Accesos. Hasi gure kaletikan, parketikan, jardinetikan ertetzen dezu gure etxe aurrean, eta lengunian bat silla de ruedas batekin, ezakixan nondikan erte. Zerretxio, parketikan ertetzen dezu, eta ia 2 kotxiak. Betikan goruzka, ez? Esto paso zebra. Beste aldea pasatzeko. Umien parkia o parkia... Ez, goikua. Bi garajien tartian... Bai, hori da. Zuaitzak eta dozen parke hori. Orduan junbiarzea, paso de zebrasa, ez? Junbiarzea. Paso de zebrasa, daka, una cacho curva, que no hay tu tía que suba, ni con el carro de la compra. Osea, eta erten behar deu kaminoa. Erten behar deu kaminoa. Bai silla de ruedasekin dijuana, bai erosketako karruakin dijuanak, erten behar deu kanpoa. Eta lengunian, bat, silla de ruedasekin zijuana, entzoan, kamino erdi txikan kruzau, beste azera juteko. Porque, claro, paso de zebras besti ere gehatzen da urruti, guri. Guri urruti gehatzen zako. Bai, hor dakazuen arazotako bat da, kurba erdi xando. Bai. Hor ezin da paso zebrai jarri inundik inoa. Hor paso zebra jartzen mali maizue, horrengokoan gaina hor jendia igotzea, eta geiztea, naizte ezinan jetxi oso modu azkarrian. Baina altzatzeko hori... Kontua dara da, gero daula, zu komentatzezuna da, ikastolako aldapakin bat itegunean. Bai, baina gola. Claro, baina... Eta ez umien kotxiakin, izekin, ezin ezu, kamino erten behar derrigor. Kota diferentiak dira, orduan kota diferentiak egoneran,
hori ez dezu lortuko ere hainbesteko desnibela hain demora gutxian, bilatu behar deuna da beste nunbaitetik desahogatzia. Osa, beste nunbaitetik bidera. Hortikan, eskur batikan, eta hortikan, naiza Jesukuston obrain, ez da lortuko. Ze ez du ematen. Ze dijoa, kota askoz ez beru do, gero dago bigarren altura bat, eta gero dago aldapa. Osa, dia irukota, metro terdian iteala. Orduan, behiratu berko gana da, beste pentsaun berko da. Igual bestaldetik da, eskairetako zubitikan, eta hortik bordea utain, oza, pentsaun berko dugu hori oso ondoin. Bi aukerak, bai kurba eta bai desnibelana, oza, desastrozua dira. Gero egitxadare bai, irisgarritasun arazoa da azkanak, o bueno, komodidade hori falta da nahi, esan bertio zula, areaino junbertzea, huelta emateko. Oza, lekua ez da bate ona, emango itxo huelta bat, ez da aurrengo aldixateatzeana, gai hau, jende asko hortikan Kristina aldea konprakitea, karruak inda juteanean, ezin dugu giro hori hartu, eta baina ez dakain soluzio erraza. Ze izango bazan, azeri eukiko bagenun ere bai, baztezea azerian pixkanaka igotzen, horrekin juntatzeko, baina muretia do. Hori intzanean, bere momentuan intzanean, etzan asko pentsago egixera. Gero, biria da geizteko. Osea, ambulatoizetik goruz, etortzeko, kotxiak. Oain bi aukerak doz, baina parkinetik. Ze parki? Ambulategitik gora, baina goitik bera ere alda jetxi. Gure barrixoa. Bai, baina goitik bera ere alda jetxi, kurba eta gero. Bueno, goitxikan, gorua eta bera jendia. Vale. Eta egun baten pasatuko da? Itxoin, ordoz, bi zeadoz. Irigibel bi bestia. Hogeta bat. Endakari hogeta bat. Vale. Hortik bera alda jetxi. Vale, prioridadia dake goraka dozenak. Vale. Ezin dana da kurbain. Baina, eske pasatzen dituzu, bi prohibido pasatzen dituzu. Orduan, Ordo, estok, baina etortzen días. Dicen que tienen permiso del ayuntamiento. Sí, aquí todo el mundo tiene permiso del ayuntamiento. No, nadie tiene. Permiso del garaje. Micro. Bueno, da igual, ya está. ¿Qué grito? Permiso del ayuntamiento para pasar dos prohibidos y entrar al garaje no lo tiene nadie. Ni no nosotros. No lo tiene nadie. Yo he sido usuario de ese aparcamiento y no lo tenía ni yo. Te quiere decir, no, eso es mentira. Eso es mentira. Entonces, el que dice eso directamente está mintiendo. La otra cosa es, pues, tendremos que poner los municipales de vez en cuando ahí de incógnito para pillar a la gente, pero... Cámara y multa. Bueno, vamos a llenar todo el pueblo de cámaras. El tema es, dentro de lo malo, y que no estoy justificando para nada, si es para entrar al garaje, mal, pero ya coger la curva entera a 40 kilómetros por hora y dar la curva donde no ves, algún día va a pasar algo muy gordo. Muy grave, muy grave. Sí. Guk etxapekuak badakit sartzen diazela garajea esker partetikan, porque bi garaje zarrerarakau. Orduan eskerretikan, baina betikan etortzen dana ez dio izeretzen. Baina eske jendia pasatzen da gora eta bera, eske batzuk edatzen diaz frenazo totala, porque topeitzen zea beste kotxiakin. Hor, egun baten pasatuko da, hoi señalia, kotxiko oroipin, baina, claro, están los stop. Hay dos prohibidos. Un prohibido a la izquierda y otro prohibido por la derecha. Hay tres. Hor, zose, grabia pasatuko da egun baten. Ahí el que pasa es porque quiere acortar el camino y ya está, y le da igual. Y si pasara a súper despacio y por la esquina hasta los parkings y luego cuando tiene visibilidad, pero es que hacen la curva cerrada además. Claro. O sea, vivo allí, lo conozco totalmente. Barrixoku estana etxen deu directo, kurba jun. Gu, por ejemplo, esker partetik juten gea, o aparkatzea, o garajeta. Eta mal, baina alare gaizki do. Baina, esan dako ez, ikusi ezkeo, seinala falta da, oguru seinala hain da, jendia kaso engo baleu, baina azken nian hori da pertsoniana.
Bai, jakinda geizkizo zela etxezu behin eta berriz. Esketortzen diaz gaztainetatikan, beruz junbiarrenean, olaz bidea junbiarrenean, direto, ara xen, karo moztu itxen dugu, eta direto juten diaz bertara. Bueno, ni beste proposamen bat ez dakitxe, Gemak esan doana berongo etxeko asensorak inda hori. Ambulatoixoko hori zela ikusten dezue. Porque, claro, a ver, jenden hausizentzako ambulatoixoko bidia da impresionantia. Impresionantia, ni, gotxikan beraragaz, baina da impresionantia. Orduan, hor, zela da, autobusak eta aparkatzen duen, bueno, autobusa hartzen da lekutan. Hor, asensore txiki bat, ipini, eta gero dana liso-liso ambulatoixoa juteko, con un paso de cebra. Bai. Eske, vale. Ez? Bai, Ambrosi, errazoia, Bai, horre, azkenian, lehen esan deuna, mutriu dakan arazo handi bat, bale, aparkalekuak aparte, eta beste arazo handi batzuk ere kenduta bada irisgarritasuna. Irisgarritasuna azken finean, aldapa baten bizigea, bai, aldapa baten bizigea, eta horri frente etxeko plan batekin gabiltz. Oan jendeuna da bentsat gaztainetako bi egoeiluak endeu. Zoriona gaina, Bueno, danontzako da. Bi egoeiluen ginun, irisarren ere ginun ere, aztensora ere bai. Bai, ondo. Irisarren ginun, da, bueno, da zehitxuen gore, gukoan momentuan dakauna da, eskuartian bi proiektu dakau. Badala konbenduan hor bagoz ba, etxen konbenduan ere igogoelua tipini residentziako, bale, eta horrek engozoan aia, Moia, residentzia, San Miguel, Gaztaineta, biro zergoz esaten Moiatikan, ja Gaztainetaino aztensora, eta bigarren ambulatoixuena. Baina gozizketan ambulatoixuena, mundo dana juten geana, ez da Moiatikan beko plazan ikuai. Ez, ambulatoixua. O ambulatoixua aldatzen dezu elekutik, o soluzio rapidu botatzen diozu. Orduan, horren bi proiektuak esku artean dakau. Ze basatzen zako, Ambrosi, askotan norpeak nahi dion velozidadi eman, lehen Gemak esan doan bezala, teknikarixaku herrikoa dia, de teknikarixai velozidadi eman behar zako. Beste horre dana, askotan mutriu dakan aurrekontuak. Ez esan gore, finian izketaren da, aurrekontuak. Eta mutrikuk lekero gaztatu aldoana gauztatu. Orduan, azkenengo 4-5 urtetan, buruz neizketan, 3 igogailuen dia, bai, eta urrengo, 4 urteago beste 2 ikusteu, aurre ikusten deu, etxia. Beti kontutan eukitza, horixe ez, gure lana dala diru laguntza lortzia, bai, proiektu horrek ejekutatzeko. Orduan, esan bezala, bai hori, komentau zuenak ambulatu zuena, bai residentziakoa dirugarrena zen ez, Moiatikan Samiko jadi joan ere ordo, horrek barakigu, baina esan bezala, aiatuko etxia, velozidadiak danon nahi deuna eraman goreue, tamalez ez, horre bestela gizurren honitzen esaten, tamalez ez, baina badakau bentsat, proiektua bentsat idatzitza dakau. Da proiektuak idatzitza eukitzia oso importantia da. Porque azken nien diru laguntzak urtetzen dugu, eta proiektu espaldin barakazu idatzitza diru laguntzei aukereik ez da gazo. Eta hori gertatu zaku konbenduan, gertatu zaku merkatu plazan, azken nien proiektuak idatzitza euki, diru laguntzak urten da, taka, sartu. Orduan aukeria da kasu diru hori jasotzeko da olako proiektuak ejekutatzen. Bale, eskerrik asko. Zuei. Atzaldeon. Atzaldeon. Bueno, nitor lehene batez ere segurtasun kezkakin, ikusi dute, komentau zuela, batez ere, horiten txurruka avenida osua, ikuset oso arriskutsu dagoela, ez daka barandiaik, ez daka izet, eta badak ikusi velozidetan ibiltzeian kotxiak, eta askotan hor umiakin jutiak ez, beldurra mateu. Baina, hori aipatu zu ez, eskuartean dakazuela, eta ondo. Gero horri lotuta bai, ikusi noan horre Santa Catalina promozio berrixan, aurre ikusten dela aurparke bat eraikitzia, eta do proiektauta errepide honen aldamenian.
planotan ikusi etena, Orduan, proposamena zen, zela aurrekaldean bertagune handi bat egongo dan, igual aurparkia hor goixan, ez? Segurtasunik ez dagoen gune baten eraiki horrez, aber pixkat bero etxia aztertu dezuen, pixkat ez, segurtasuna eta umiakin ez egoteko beldurrez, errepidea jongorian. Bai, eta hori ez, egin gabe dagoenez, borritxe anima honei etortzea, ondo. Soluzionatu ordez, ez, aurretik aldeun hortan esku hartu eta bestera bat planteatu. Bai, ni buruan dakat, pixka zela dane urbanizazio gune hori da aurparkiena. Atzo esan bazio zen, gaur eukero batzarra konstruktoriakin, antigo berrikin, bai, teon gaur ikusten ze aukera dozen. Bueno, nahet esan antigo horrekin relazio bat bado, ez komunikazio bado, ekarpen hori kontutan eukikeu. Eta baldima da, errexan ez da monezola, ez talpe handi xakin ere parkia alde izan aukera hon bat, ja errexe bizkat eskaintza hori ez, luzatzeko, handala aurka batzuk entzinuten galdetegi batzuk, oso ondontziala, ez, aur parkian inguruan hausnarketia eta etxeko, eta oin berri bat aurre ikusten danean, nik uste bai, momentu aldala izan, igual, erabiltzaia edo galdetzeko, ein aurretik, guzti ere kontutan hartzeko. Hori, igual ez soluzio ez izango, baina bai ongena barruan barajatzen ez, azkenian hor zubixa do. Zubixa do, da horre urten goreu aurrian urten goreuna da, zabalgune hondi batek urten goreu, horre ongoreu bestu aixo bat, bi ongoria, Samuel Futbol zela irako, baina hor gendu txikorakune bat, esan gora zabalgune bat, ez da leitxa zubi azpixan, eta batek esatizian beste unien ekarpen bezala, umiantzako parke bat ere hor lekera nahi. Bai, falta da errexan, orduan oain aukerak aztertu eta... Bai, orduan... Bagoz, zehozeta. Bale. Osondo. Gero, enaka, ez detekarlo, baina hemen izketan gozen enean, etorrizat burura beste kezka batzuk komentau izan deunakola geure inguruan, bat, ez dakit, udalan lurradian, goizeko izarra ikastolan erlian arazua do, ez dakit hortan... Bale, arazo horrei eman zaio... Eman bertzitzaiona, baina askoz ez eta zea geixo, hoi hartzun geixo. Nik uste, falta izan dela ikastolatik informatzia. Erle hauek dira, erle mineruak, ez dira agresibuak. Zuk ez maizu ikutzen, zuk ez maizu eserreitzen, ez dugu eserreitzen. Dira molestuak, dozela hor. Hau, klima aldaketa etorreko zala eta katastrofiak egongo zela, horietako erantzunetako bat, hau da. Dia, erliak etortzeiala lehen peikaldian, egoaldian, normalo di hauek, hemenetzian normalak, eta dira, 3. urtiak etorri diala. Etortzea beti, normalean leku berdina, ze beti hueltatzeia arrautza jarrituen lekura. Orduan da, zea badake, ohitura badake, horre etortzeko. Ez bai hau ikutzen, ez dugu eserre egiten, orduan. Hori da gaitza, baina ez, hor txikisa dozen gune baten... Izten da, eta itxitxa, atzeko belardi hori, 2-3 hilabetetan, ez da ikutzen, ez da inungo zeigan. Oain, erantzuna mundu guztiak esaten noa. Eta bado zerbait egitxik, bai bado egitea lurra moitu, lurra regau, lurrai mugimendu horiekin, baina eskerlia huelta ongoia. Eta ez malima da hor, huelta ongoia, atzea. Eta bestela honea, eta bestela ez dakizenen lekura. Orduan, ez dugu ebitauko hori. Zergaitik zeia, gure ekosisteman parte bihurtu dira, eta ez da hemen bakarrikan. Bilboko Doñaka Silda Parkiare itxin berri izan zeuen, eta beste leku asko itxin berri izan dituen, horregatik zeia, sartu gea dinamika hortan, lur lehorra dakau, eta hauek lur lehorretan, ite ditu zuluak, behaien arrautzak eta jartzitue, eta egongo ia 2-3 hilabete, hotz etortzen danean, desagertu dira berriz. Aldala, regau, udara osuan lurrak moitu, umeda, bai, noa jungoian, bai hauen etxe aurrea, badakaz bere bai, ez? O jungoia ez dakinoa, o bestaldea jungoia, orduan, ez etortzia ez dugu lortuko. Orduan, ingo dugun gauza bakarra, lekuz moitu. Hala ere, errepikatzen, ez dira arriskutsuak. Osa, diputazioak ineon gaizketan, gaina diputaziokoak erantzuntzeko email neko, zala aukera hon bat, umie erakusteko klima aldaketak ze eragintzekan, nolazian, zeite zeuen, eta zala espezie bat oso politxa estudiatzeko.
nik uste falta izan dela guraso dana esatea, ez da ezer gertatzen, ez dira hemengo erlen normalak bezala, ez dira geleta sartuko jendei pikatzea, ez dira etorriko utzipakian, eta jungo ja, 2 hilabeteko kontua da, 2-3 hilabete. Horiek aurrengo aldiz ateazian, institutoko kanpan ateazian aurrengo aldiz. Eta gero jundia mugitzen, eta justu da, zuhaitz baten azpixan, da justu eguzkiak emateion, zuhaitz baten azpian, zelurra do seko. Ez daka beste zeikan. Ez dakit ze erantzun, osea, gai honekin 3 urte goaz gu. Ez da erraza, zemoitzen malima ezu, ez dizu inorrek aseguratzen ez talateako bestaldea. Orduan, berdin itxin berkoa. Baina da ireki deuela, baina kurtzo hasieran aldapia itxitsa zauan. Bai. Nebilia berriñan, umien karruakin ezkaieta gora eta ezkaieta bera, ezin ginalako ez da pasatu ere. Bai, Gero ireki deu, hor igual imerko litzatekena ikastolatik gane lanketa batin, eta azesu utzi, nahiz da ez izan ate naturala, barrutik badagola azesua. Nik uste falta izan dela pixkat, esatea, bueno, hau hemen do, guazen hon hartzea eta guazen soluzioa bilatzea, emango un arazo horrei. Eta ongeak eixo, aber nola kendu hortik, ez ditugu kenduko, hori, osea, ezin da gaina ustez zea dauzela, babestuta dauzela. Gero, beste azkenengo puntua, lurran ingurura, antzematen da, esan nahiela. Umiak ibiltzean gune askotan, musika eskola kanpoan, zabaleran, lurra oso arrugosua era eta umia jaustianean da zaurixak eta etxeko oso ez do eroso. Esango du lurra, ez dago kixa. Orduan, ez da esango hain berditxu, baina igual berriztapenak edo etxen dianean bai kontutan hartu igual, botak biharrenean hormigoia, ez da beste rugoso hori jarri, igual beste, suposatzet, irriztakorra ez izateko eta bilatzen dela, ez? Baina badoz beste material batzuk lizu odiana eta ez dian hain zaurixak eta etxeko. Nik uste diala garai bateko merkiak, Nik uste top dala esplanada. Galtzamo motzaken jarri umia, 3 urte orduan txe justu, eta arra. Belaunak goraino altzata, danok pasade gortik, egisa da musika eskolak badakala hori, eta batez ere nik uste esplanada dala mortala. Esplanadan ezingo dugu, ezerrein. Baina, adibidez, esan dizun gunean, musika eskola da txatuzu, oaine gaztainetako goiluen deunian, goialdian, ja hori ez gozbotatzen. Ez beste lur klase bat gozbotatzen, ez dala horren beste, da lurra, ez irriztatzeko, baina izen ez ataztutzen, gaur ikasten guaz izenagin, izen teknikoakin, baina ez ataztutzen, baina da azken finean. Hormigon impreso bada. Nik ikasi hori. Bai, hormigon impreso bada, koloriakin eta, amendikan aurria, olakoa saiatuko botatzen. Da hormigoia, da hormigoia, bakargan gero iteala oso publikuta gelditzea, eta dibujituakin, eta orduan, oso, azkenean, isa berdina da, bakarrikan gelditzala beste akabau batekin, eta hor erortzen malimazea ez da... Eta azkena ja, aipatziarren ez dakitxe hemen, ez da ezkara bat, baina lehen komendua aipatu da, proiektuak, eta errixa duten dela proiektuak idazten, eta diru laguntza baldin baduz da, kultur gune bat edo igual botatzen dela pertsonalki errixan faltan, dorran, ez dakitxe hori badakazuen zeuen... Teknikola dabe. Eta galdetu dio defensore zean nahi, haundixen nahi. Hor bere momentuan, egixe esango, eta nik uste taldela atezkampo hain, ni neu pertsonalki Kreston Gerraukinoan, komendu barruan, areto bat iteko. Areto bat iteko, eta nik Jesu Kriston frustrazioa eramanuan, ikusi nuanean, ezin zalain, baina ezin dain teknikoki ezin dain. Dia, eraikuntza zarrak dia, orduan eukiko genuen, replikatuko genuen, hemen dakaun gauza berdin bat, eta geldituko ginean berriz. Horregatik, azkenengo garai hontan, egaina intentatu dugu, azkenengo antzerkiaz blaien, eta intentatzen ari ga, pixkat, erdibideko hori erabiltzea. Egisa da hemen goiko ganbara oso motz gelditzen dela gauza bada askotako, baina pena hundi zitsuiten jarraitu beharko dugu. Baina, esan da, azkenian inarrek esan du bezala, konbenduan saiakera baten zan,
ez, gauza bat etxeko, baina beak komenduan ez da gitxegon zeatena, zenbat biga zozen, ez? Zenbat biga, orduan, klaro, ipintzen zinun arateoa, baina, klaro, aurrian zakasun 8 biga, ez? Orduan ezin zinun, ikusi. Eta bai, komendu hasiera baten deskarta hau enginun, hortako, horre komenduan, jongoran, museuak, liburute isa, eta atzeko aldian etxe opiso dotazionalak, horrekin ja beten gore komendua, baina bagoz beste aukera batzuk ikusten. Porque bai pentsatzen du herri honek mereziroala lehentasun bezala areto bat eukitzia. Oain gozen beste instalakuntzak ere etxen, adibidez Inarrek esan duan bezala, egaina merkatu plaza, ez? Ez dira aretuak, berez aretuak, baina bai gozena da eraikitzen zentzu hortan, ez? Aukera hori ematia. Merkatu plazan, merkataritzai aparte, grada batzuk endia, bertso jaialdi bat etxeko, olako bat etxeko, agune egokisa da. Egainanian ere, antzerkiaz blai, birozelako gauza politxak dozen etxen, eta bai, ez da aretua, baina gozen eraikitzen behintzat, erdigune baten gelditzen da arente puntze ukitzeko. Naiz eta esan bezala beste aukera batzu gozetxen ikusten aretuak etxeko da proiektu batzuk badak. Eta norbait euromilioia tokatzen bali mazako, eta beak nahi balu eraiki bere izena jarreko xou. Bai. Eta plaka, eta bana. Eta inaugurazioan txistulasek eta dantzarexek. Bai, akabo, Eskerrik asko. Bueno, Jose Maria Alzibar A eta Jose Maria Alzibar B-geagua, etxekerizak. Bai, intenta mikro hauan aurrean. Barkatu. Entzun da? Bai. Jose Maria Alzibar A daka aurrian berdegunia, geltokira, parada aldea behidauta. Eta gero horredak egin da, olako bide bat, nun juten dan, eskaieta dozena gero geltokira aldezuna, parada aldezuna ju. Horrek intzeuen ate bat ipini, eta horren eskubidea guk ere badakau. Badakitz udaletxetikan abisua pasatu zakuela, hori beurona bezala guria izan behar dela, eta ate hori okendu o danuik giltzeban. Orduan nahiko nuke udaletxetikan, jakindeten bezala, hori esan dizuela, guk jakitzia, komunidade bezala, udaletxetik gaiatzia behiratu, eskubide hori da, zuen ere bai. Orduan, lasai, hortikan ere, zuek aldezu ibili. Guretzako hori importantia da. Gaur guardian, Jon Aberanek esan ditu etorri baino lehen, norbaitek hori kontauko zoala, eta bea dagoela horrekin gainean, eta jarraituko gula horrekin lanian, eta zu jakiteko, norbaitek galdetzen bali mao, nino horrekin. Jon dabil horrekin, eta badaki berekin harremana badakazuela berriketan askotan egotez aztela, osea, Jon dabil horrekin, eta gauzak behiratu nahi zituen atian inguruan badanak garbi eukitzeko komunidadiakin harremanetan jarri horretik. Vale, eskerrik asko. Barkau. Bertan ez da entzuten, baina etxian entzutea. Ni behan du aiatu nahi, zebeste gauza banakan, eta ez dakit, natorren bi kaletik izketan etxea bat iriagirre, baina pentsatzet izketan nengo zeuela errepidiei buruz izketan indezue. Bai, semaforoan kontua. Eta haura, pixkat urrengo errebueltako obria dela eta hori ere izketan indezue. Urrengo errebueltia, geroa datorren etxe bizitan, hor... Turrunteiko hori ere izketan indezue. Obrataz ez hitz egiten egon gana da, obra horrekin batea trafiko, errepide zaian egon ginela, hor rotonda bat eitzeko proposamenakin, eta horrekin aldaketa ukitzeko, hau da, auzoa sarrera izatea, oain don aldapatik, eta irtera izatea atzekaldetik, eta rotondara. Hori errepide zaian ja zein dago, proiektu eraman da dago, kuantifikauta dago ekonomiko kire bai zemadan, eta erantzun baten zaigoz, bat inaldan, eta bigarren alzenek ordainduko deun. Orduan, hori
hori da gure teknikuak eman dixoen erantzun onena trafiko aldetikan arazoik ez geoteko, hori alde batetikan. Ez esateu ze, justo gure, barrixuan iregerren obraken bihar dia. Orduan, supuestamente barrixua okupauta egongo da denboran. Eta orduan, hain dozen kotxe danak eta danak errepidea bajatu bihar dia, da turrunteiko hor zehar ibiliko dia. Orduan, baina horren notifikazioa dakau, o ez dakit... Idatzi bado luzauta udaletxea, ibai semaforua da bai turrunteiko... Bai, hori bai, baina obra egiteanean goiko kotxe danak endu berko diala eta hori dana... Ez da izela dagoan asunto hori. Guk ez dakagu horren notizirik eta horretik gane esatizut, esanet, askotan igual izateialako gaiak batek esan digo, jo, igual hola izangoa eta gero azkenean egi bihurtzeko idea horrekin, nidakitela proiektu hori oain digan ez obra azteko. Ez galdetu etxete. Galdetuko dugu, baina... Ez nik ere galdetuko ere, supuestamente... Noizeate azteko, Elena? Datorren urtean, otzailean, azteko, guri komentau ziguten, azien bihar ginala. Eta azten da, lehenengoko aldapi altzau eta lehenengoko edifizioan. Orduan ja hor baiak eta dana ipintzen da momentuan, aurrerutz ezingo da pasau. Orduan, ez dakitxena da, hori gure teknikarixak endeizketan enbiako ere, zela dauan, sartuta dauan hori dana udaletxea. Udal arkitektuak inongo gea, Elena, porque eix esan da, gu bentsat esakigun obra horren berririk esakaun. Bai, fatxadak eta danen behar dira. Osa, fatxadak, teiatua, dana. Bai, porque esan bezala, zuk esan dizuna, han goizan dozen kotxe noa txamo itxu beharko dira. Claro, eske horretxio idatzi hori luzauzan bat, bai, errepideko asuntua, zekaro, atatzen ganean ez eta turrunteiko hori preparatzeko, zekaro, hain turruntei ez preparauta, claro. Horretan azten ganean, ez ezingo deu, ez garajikan erabili, ez orduan, claro. Enteratuko gabertu asuntua. Aurrengo notizia, igual, egisa dago entxe bertan, irigintza batzordia dagoela, eta nien irigintza batzordian da zeure ez, Aitor? Batzutan baina ez. Baina gai honen inguruan ibentzat ez dakatolako informazioik, orduan nik uste honena teknikuekin komentatuko deu komentautakoa. Alatase, gure teknikuak obrak eraman bihar doanak, espaldin badeu izan udaletxian, eta pentsatzen dugu obria otzailean hasi behar dela, baser un poco pixka gaitza, baina... Igual bai, beste gauza da gure gana iritsi dan edo ez. Gauza batzuk dira udaletxean parte teknikua eta goz gero gu. Gauza batzuk teknikoak dira eta teknikoak eramateko eta hau gola da eta askotan gu igual ez gain enteratu egiten. Eta gero buruak eskua eramatetugu kaletikan norbetek esateguna, hau nola indeue? Erabaki batzuk teknikoak dira. Beste gauza da afekzio sozial badago, kasu honetan bezala, erabaki teknikoa da, hau aldain, dana ondo do, dana legez do, baina inorrek ez du pentsau gero parkinakin segertatukoan. Orduan, arazo soziala bihurtzen dan horretan, orduan gu sartze geha, eta esateko, hau ezin da guin nola. Idatzixa luzauta do. Enteratuko gaber nola da hona asuntua. Eta gero hor, aldapan, justo, aldapi altzatzen dan gunean do muro de contención edo deitzen dana. Ez dakik kontura usaten alderdi bat pixka mobitxuta dagoela. Osa, denboran do, pixka mobitxuta leheno sakarrak eta doten zidan tokixan. Orduan, hori ez dakit kontutan hartu dezuen, kontura udan baten bat, kontrolauta dauan, ez dauan kontrolauta, o kontrolauen bihar dan. Bueno, kontrolu behar dela, ados. Kontrolu behar dela, ados. Mobitxuta do, ez dakitxena da, zenbat denboran dauan mobitxuta. Zeka, gu hain konturatu geha, azten zanean, behiratzen obria eta dana, hor, pixua ipintzen da nenian, zela afeitatuko doan, bera. Hor sartu zian behan sasoian, hori, Elena, bi puntu honek, Bixer bertan egon goea udala arparejadoriakin da arkitektuakin. Aber zer da negoria, porque inarrek esan doana. Lehengo puntua entxio, klaro, arkitektua beron artian, neoteia teknikoki aber obria zela bideratu, dejekutatu. Baina ingurua izela, baina horri, gero ingurua jo sozialki soluzio eman, hor ez dia gelditzen. Azkenian da, proiektu obriana da.
Hori kontutan eukitza, irten bide bat o soluzio bat topau biharko da, garajiak, aparkalekuak, abertzera lekereun hori bideratu. Eta bai, kontentzio muruei, txio, bisarra parejadori jugun gora, berta ikustea berzela dauan hori, da zer arrisku dauan. Porque zok esan dizun bezala hor pixua jugun gora. Karo, hola behiratzen dezu da do pixka mobitxuta alderdi bat, Da, justo etxea bukatzen dian tokisa. Baina, karo, ez da, pixua ipintzen danian hori, pentsatze kontrolauta egongo dela, zela dagoa. Horrek estudio, horrek katak eta nik usteteen da egon biharko lirateketela, jakitzeko zenbat arteko pixua guantu behar duan hori. Eta gu gure partez ere, gure teknikuakin izketan engo deu, aber zela di joan, pentsatze dia hori da udaletxean sartuta onbiako litzakela... Eta esan leikeotia sartuta, Baina, bueno, espane... Bai, egon. Eta gu gure aldetik egongoa geure teknikari xakin. Ez obrian txio, obria ja teknikoa da teknikoan hartzian gelditzen dira, normak zela dian, baina ingurua zer. Hori da. Ingurua zen, haber kronograma balin bado, eguneko unak endu behar da, no zatikak endu behar da, no zela di joan obri ere, bai. Hori, bai. Eta gero, tenientes txurruka entzun dut, aipatu dezuela, baina ez dakit aipatu dezuen, tenientes txurruka ni bizi nahien behatzi garren zenbakitxik errepidea atatzeko arazua. Komentau du bat ematek? Ez. Ez, bale, bueno, me voy a emocionar. Komentau betxizut. Ni bizi nahi tenientes txurruka behatzi garren gaineneko etxietan. Bueno, oain, errepidea hartetzeko hori kaos bada. Egunen baten jango du baten bat, eta ze bat, eskuminaldea behiratzen baldin badezu, dakau kontenedore pilua. Bai. Osaia, goiko plazaruz juten. Ezkerraldea behiratzen baldin badezu, ez da ikusten, ze dakau Samielako zubisa eta pixka eta aurre odo, da ez da ikusten. Eta dakau, bi espilu aurrian, bat tudela behira eta bestia ez dakinoa, baina ez da ikusten, osea, ikusten da, aldapia bajatzen desunean Samielatikan, bai do espilu, ondo ipinitxa ikusteko bezala, baina gure kaletikan atatzen baldin basea, ez da ikusten. Osea, atea behar dezu kotxe isa errepidea, ikusteko zer datorren. Bere gara isan, baten bate komentau zoan, zauala, sostela pentsatzen eta behiratzen, espilo danak ondo ajustatzia. Baina hori gure barrixuan ez da hain, eta ez da ikusten. Esan bezala, segurtasuna lehengua, bitxar bertan ipinik eu, bentsat horrek ajustatzen. Hori ajustatzia ere ez da... Ez ezkenik, ustet igual hasta beste espilo bat ipiniako zala. Lehenengo da bain ikusiko erona da, ajusteuta zela gelditzen dan, eta biharrezkoa hirugarren ipintzea. Hemen ikusten nahi nahi zena betikan, nik uste hau dau prestauta Samielatik geiztean antzat. Orduan, bestia 2-3 metro atzeotekan jaztezu berdina ikusten. Orduan, igual beste beiraun berko litzateke, igual beste poste batek jumerdeu, horta dedikautako izpilu egin. Ze batek ez du lortuko bixak... Ez. Bi dos, bi espilu dos. Baina batek alde batea behiratzen eta bestea bestea. Bai, ezke dos bat... Bai, hemen txaiga behiratzen justu. Eta hori, justo garajetikan atatzen baldin bazai, ez da ikusten. Ez batetik, ez bestetik, ez kontenedorakin, ez da ikusten izan. Vale. Listo? Eta oso ondo berritxu dezuen eskailerak frontoira bajatzeko. Eskaiera oro biak. Bi arrasaken. Eskerrik asko. Ez den ondo ez. Vale. Aretokoak listo? Vale. Bueno, etxetik dozenai erantzungo diau. Intentauko dugu aldan da azkar da dinamikoen egiten. Zeia ordu tardigoaz. Rekorra hori bat. Vale, bueno, hirugarren gunean irigibeletik komentatzeko aiderleku bek irigibel 12-14 hauek garajetan, bekaldea mateie garaji hauek, eta, bueno, hor komentatzeu garajien irteran aberrazin dan aurrenengo plaza olatzaldea behirako eskerrekoa ezin duen aparkamentu bezala jarri. Arrazoia da, bizibilidadia galtzeue, eta
egisa da kale bat dela kamioiak, autokarabanak eta furgoneta haundixak, nola udaran ez tonota, hortoz danak aparkaututa. Be garajetik anatatze ganean ez tegu ikusten. Horretaz gain gehitzeu, auzuan dakela, justu portalean dakela bat, pertsona bat, korpildun aurkixan, eta autobusa hartzeko, ez eguneko zentroa juteko garajetik anatatzeala. Orduan, mugimendu hori egiteko ondo etorriko litzatekela. Hau pixka dator, kale hortan ere bai dago beste garaje bat urtetan egon dana izpilua eskatzen, kontua da, izpilua jarri bertzala terreno pribau baten da ezintzan jarri. Orduan, han jarri izan ezinduentzako aparkamentu bat, eta orain bizibilidadia ez teue galtzen. Orduan, nik uste eta aurre ikusita berdina eskatzeuela, eta gaina gehitzeue gurpildun dakela, pertsona badakela gurpildun aulkian, bertatik sartzela autobusa. Behiratuko dugu, eta hori balima da niko erraza da soluzioa. Jorge Pérezek aipatzeu Jose Maria Alcibar 31 entzuseko azkenengo itxia goikuak. Kale honetan aparkatzeko eskazia nabarmena dago, bertako bizilagunak sarri zailtasun handiak izaten ditugu gure ibilgailuak aparkatzeko. Horregatik eskertuko genizueke udalak aztertzea aukeraren bat aparkaleku berriak sortzeko kale horretan edo inguruan, adibidez etxe bizitzen atzeko zelaigunean, bereziki bizilagunen beharrei erantzuteko. Bueno, Jorge, ustete atzalde honetan bai esan detena, esan dola askotan ez, ze arazo dakaunu herrixan aparkatzeko, da aparkalekuak etxeko. Eta gero aparte, dozen aparkalekuetan obretan gaiz, handikan arazo handixa da. Gure aldetikan, behitzen duna azterketa bat, herrixan, aparkalekuan nun leikeria nahin. Ikusten dunien aukeria aldanain, etxen deu, dejekutatzen hasi geha. Hala ere, esan oan momentuan dakauna da herriko arauak ipintzeuen nun aldian aparkalekuak, eta oinaziko herriko arauak berrikusten. Oan dala, azkenengoz noiz berrikusian herriko arauak, oan dala 15 urte, zozati erren. Oan dala 15 urteko mutriku, doango mutriku, estia bat, totalmente diferentia dia. Orduan lehentasuna batzu zian, oan lehentasuna beste batzu dian, orduan oain berritxuko arauak, gaur egunean mutriku bihardoan arabera definitzuko dira. Eta aparkalekuena, aztertuko ere, gune hortan, ze aukera dagoan, eta igual ez duengo, 20-80ko aparkalekoa, baina igual bostentzako, aldan neurrixan, aparkalekuak etxen segitzuko ere herrixen. Ez da leku erraza, justu, baina, ez du errazik ere ez. Mutrikon terrenua ez du kotxiak sartzeko. Baina, aukera ikusten dugu ez, berse alde unin. Pedro Arreitu handiak idaztegu oso luze, igual ingo detena resumen bat zertaz di joan. Hau bizidai gainako etxetan, eta, komentatzeu bere garaixan etxiak intzianean jarri zala GLP depositua. Depositua gaz naturalan depositua dakazue gainako frontoian atzekaldian. Komentatzeu, bere Ukrainiako inbazioa sartu zanean, eta esan zeuela honen azala tur tarifa bat sartzia, tur tarifa gaz naturala suposatzet etxeaino iriztia dela, eta zeuek ez dakazuela. Orduan, behiratzeu pixkat, bono soziala eskatu aldeun jendian ikuspegitik esateu, bono soziala eskatzeko izan berdula gaz naturala etxea sartzen dana, ez dula balio GLP izatia. Orduan, bere inguruan aldula egon jendiak, biherdula bono sozial hori, eta ezin dula eskatu depositua da, deposituan bitartez egiteuleako. Behin baino getan deitu dula gaz naturaleko enpresai, Nortegazei, eta hauen erantzuna dela, jadanak nire klientia zehazte, ez zertan inbertsio ikan ez de kliente ikan irabaziko, orduan nahi badezu zuekin etxeaino gaza eramateko obra. Orduan, hori kontutan hartuta eta berak komentatzeu oso garestia dela, kalkulua da galatea eta metrua 1.000 euro inguru, aber udalak zerbait aldeunin hor. Bueno. Estudio merkoa. Bai, azterten gora. Egiz esan da, guretzako gauza berri bat dau, bale?
bai beste toki batzutan egin ahal izan deu, obra bat aprobetxatzuz, zeo zer egin izan da, baina, bueno, ez dago momentuan Pedro erantzun bat, baizikan aztertuko dela, da aldeun aguruen, erantzun bat emango da. Nik aurko Eta igual, zeurekin kontatuan ipiniko gaia, pizkat zeuk ere geuri pizkat laguntzeko nondikan algean jun, ez? Gai bat izan da gaur goizean sartu zakuna, hola, eta pixkat harrapatu dugu, galdezkazi gela, ni behitza galdezkazi nahi, zaber, nola zauan da, nutzo ban depositua eta dana. Vale, urrongoko bisak dira anonimoak, osea, bueno, ez komenduko obretan, domeketan lanian nahi diala esategue, adibidez, bueno, atzo idatzi zuan, adibidez gaur goizeko ordutegia, martxan hasteko beranduago izan beharko litzateke, jaieguna bai da, eta deskantzua errespetatzeko. Eta urrungokoak berdina komentatzeu, goizeko 7:00 hasteia lanian, eta badakila legalki 8:00 baino lehenago ezin diala hasi, eta deskantzuan eragina dakala. Bueno, igual hor kulpa pixka geuke badaka. Ez, bueno, komenduko obrak esan bezala, mutriguntzako da mutriguarrentzako oso importantia da. Bai, alde batetik dakan obrian txio, eukikoroan ekarpenan txio, eta hirugarrena dakan diru laguntzan txio. Ez, askotan bronki bat atzei, nire kolegak, diru antxio asko izketan etxen detelako, baina, bueno, realidade bada. Azkenian zeu jakinean enoteko, mutriguko obra horre, 5 milioi euro balixoko horreu, bale? Eta diru laguntzetan 3,5 milioi euro dia, bai? Orduan, klaro, diru laguntza horrek jasotzeko, epietan burutu bihar da. Epezkanpo gelditzen balin bazea, diru hori ez dizu lortzen. Orduan, klaro, imagina, 3 milioi txerdiko diru laguntza bat galtzia, zer dan, ez? Naretu antxizketan da, imagina, ez, zenbat dan. Bai, bueno, egoan momentuan, zapatu domekan martxan doz, porque martxoako, bentsat, lehenengo fazia bukatuta hon bihar da. Bai, ala bai. Ala ere, errazoi osua. Domekia deskantzo eguna da, eta egongo gea bertakin konstruktoriakin bentsat, urtu dute isa, goizego 7 dietan bentsat, zapatu domeketan ez azteko lanian, azten balin barie, barruko lanak etxeko zati ebitatzen. Berdinakin jarraituz, San Agustin behatzi portalian jaiak daudenean, gaztiak liturak egiteituela, eta badakiela egun bertan gauian, goizo arten katxerra pasatzeuela eta garbitzeuela, ala ere likerda gelditzeala eta lurra itxaskor gehatzeala. Orduan eskatzeu geixotan pasatzeko katxerra. Mankomunidadeak egongo gea, eta komentauko xou, pixkat, nik uste puntu hori, kutxas pixa, eta badozela batzuk, aterpian indagero, azkenean portalak eta doz, eta pixka gehatzen dela, garbitzeko beste pase bat emateko moduan. Gero komentatzeu ere bai, obrako kamioiak San Agustin errepidia kaltetzen ari diala, eta aber obrak amaitutakoan asfalta huengo dan. Bai, hori tranquil, nahi esan obra bukatzen danean, hori berriz asfaltatuko da, gainea obra baino askoz lehenuo, nahi esan denbora gitxi barruan asfaltatu zen hori, eta ero obrak hasi ginen. Bai, hori bertako konstruktoriakin hitzartuta dakau, dizketanen dakau, hori bukatutakoan berritxu, nahi esan asfaltatu eta gauzia txukun laga bihar da. Ez jakinean nionoteko, horre komendu horrian plaza handi bat guaz etxea, eta klaro, ez da logikai plaza handi batein eta gero aldamenean bidea apurtutako duke. Orduan, gune hori plaza berrixakin batea asfaltatuta gelditzuko da. Eta pertsona berdinak izunak zentzuz jartzia, ez batzuetan bai, eta bestetan ez leku berean jendeak aparkatuta, eta jakinda aparkatzeko nolako arazoa dagoen. Hemen guk gure aldetik lehen esate genuna, ez gauza da teknikoak hartzeuen bidia, eta beste gauza da erantzun sozial baten aurrian guk erabaki batzuk hartu o gauza batzuk jartzia plazan gainean. Azizianean komenduko etxe bizitzan obrak eta aparkamentuak endu zianean,
eta komendu inguruko obrakatzitakoan ere bai, demora guztian oso kontziente izan gea, bertako bizilagunekin, euki bertzala pixkat, esatena mangantxa, ez du aparkamentu ikan, eta kotxiak, esmazaden desastre aparkauta eta karretera erdixan, pixkat, dana gehala kontziente, ez da hola lekuik ere ez sartzeko. Egisa moia ordola, baina moiak bere kapazidadia daka, bai. Ez dana, honek komentatzen batzutan bai, beste batzutan ez, eta leku berdinean bai edo ez, askotan agente kontua da, eta, haustegunean komentau genuen bezala, gabiltz udaltzaingoan, eta udaletxe osoan restrukturaketa bat egiten gabiltz langileekin, eta udaltzainan kasuan organigrama oso aldatukoa, eta ofizial orde postu berri bat, o perfil berri bat agertukoa. Izango ala pixkat, ofizinako lanak geixo egiten egon goana, eta pixkat aurre ikusten egon goana, turnotatik kanpo dozen udaltzain horietatik. Pixkat, ordenak emango ditunak, hemen ez da multatzen, hemen hauitea hori falta zaku. Hori gaur egun ez da existitzen, lehenkokoan komentatzen zen bezala, samikoian jaixetan gertatzean horrei aurre egiteko norbait pentsatzen egotia. Segurtasun sailean norbait pentsatzen ez ejekutatzen bakarrik, baizik eta. Orduan, nik esperantza asko da askat, perfil berri horrekin, perfil berri horrek emango igu, gauzak aurrez begiratzea da, eta ekipuak garbi eukitzia, zerbait, zerrez, zer nun, eta noaino, bale? Orduan, nik uste horrekin lortuko deula, orden bat egotia goitik, esatean, hemen ez da isunik jartzen, zeiretatik aurrea. Zeia jendia etxian do, eta ez du aparkamentuik. Hombre, lau aparkamentu libre pinazteiko goikaldeko aparkamentuan, eta kotxe balimau erdi-erdixan, igual multero hitz da. Orduan, pixkat, nik bai bihar deula obra hori eta parkin horiekatea arte, pixkat jakin barajatzen, noaino bai, noaino ez, eta zer dan gaizki aparkatzea, eta zer dan momentu kritiko baten, gabeko amabitan hueltaka zabiltza ezin dezu aparkau, hor iskinalaga, eta goizian goiz aldan neurrixan, kendu. Lagatzen maizu kotxia gabeko amabitan, berandu usatu zelako gaizki, eta azte bukara osu, leku berdinean egoten malimada, eta hori irigibelekoak ebadazkean deposito gainean segertatzean, kotxia jardin gainean 3 egun egotela, hor ja multu berdezu. Ordan igual leku berdinean da, baina egoera ez da berdina. Baina, lanketa hori udaltzainekin ingo deu. Eta lekuak pixka sensibilidadea euki behar deu, lekua ez dela gaur egun arazo handixa dola aparkatzeko. Urrongokoa Joxean. Iriagirreko etxetako irtera sarrirak, semaforuana, komentatu deu. Nik apute txiki banela hemen, pixka gaiztuan edet izan. Joxeanek eskatzeu eta ekiparatzeu ez deula semaforua jartzen, baina gero jaixetan dirutza gastatze deula 8 egunetan. Esan leheno esan duten bezala ez dela diru kontua. Semaforuan jartzean kontua ez da jaixetan gastatzitugun dirua. Gauza bat ez dijoa bestiakin korrelatiboki. Orduan, ikusteko batzutan ze komentaixo jasotzitugun. Eta bestaldetik ikastolako saskibaloiko kanastei metalesko saria dazke eta sokasko saria jartzeko eskatzegu. Ikastolako kontuak naizta kirol eremu bat izan hezkuntza sailetik bideratzeia eta normalean lanketa pedagogiko batekin juten dira, bale? Orduan, hezkuntzako zinegotziai komentatuko show, ze badakit bere gara izan ibili ziala lanketan eremuan sakabanatze hori igualetzala egokiena, saskibaloia eta futbolak azkenean mutilen presentzia, baloiak eta neskak alde bateak gelditzea erabatezoan, orduan, igual ez da saskibaloiko saria aldatzea, igual ez da eserre hongo, ez dakigu, baina horrek beti lanketa pedagogiko badak atzetik, eta aztertu behar dan gauza da, hezkuntzatik hori ez da geuria. Katiak enduta saria jartzia minimua da. Gero hortik aurrea lanketa hundixa do ikastola barruan, bai lau paetan barruan, baina baita kanpo eremuan ere bai. Inerrek esan duan bezala, azkenien horre obra hundixen zan, ikastolan aterpia ipin izanean, ikastolako beko patixoan aterpien ipin izanean, porque lehen ez da itxakoratze zeaten zela zauan aura. Zuloz beteta, umia mina hartzeko, aterpiek ere zauan,
Eta, bueno, beko patitxoan aterpi ipin izan, lurra berritxu zan, eta goiko patitxoan behin berrixaen da behian, goixan ere enginuna zan berritxu. Claro, orduan lanketa horien zan, inarrek esan doana, hezkuntzakin batu ginen, orduan ikastolako zuzendaritzakin batu ginen, da pixka definitxu ginen, zelala eginen hori ipini. Esan dakoa hemen urtiak aurrea juteia eta gauzak ere berritzen eta ideiak ere berrixa datoz. Orduan esan dakoa lanketa hori txendanian bertan definitxuko da zer nahi duen. Eta zer nahi dan horrekin einen gora. Nahiarak bezalde komentatzeu inguru berdinean hierri aurrian da kiroldegi aurrian, ate aurrian badenak jartzeko. Bueno, hor goizetan ikastola eremuan montatzeana, ez de nola esate gazteleaz de juzgado de guardia. Udaltzainak balin badoz, bueno, igual pixkat, udaltzainak estozen egunean, hor da, salvase el que pueda. Hor da, bueno, alde batetik badena jarri behar balin baina, jarri behar dia, eta hori biratuko arriskua balin bado eta eserrez gertatzeko, bestaldetik bai, bueno, askotan hobeto da umia minutu berandu ikastola jatzia, inor aldapan aurretik harrapatu baino, ze batzuk jatzia berandu, eta kiston azeleroeak ematen, umiak doz, osein pertsonal da zean atea, paso zebran atea, eta goizean batez ere orduak aurrera dijoazten einean, gero eta velozia geixoan aiatzea gurasoak, presaka dijoaztelako. Umiak minutu bat berandu aiatzea digan ez da ezerre pasako, baina norbait aurretik anarrapatzen bali madeu, aberixa kristona izango. Orda, bueno, eremua, ikastola eremuan, pixka tranquilo ibili. Hala ere ikusten bali ma biherrezko da badenak, hori da errazena, erosita jarri. Hori ez da. Eta gero, kiroldegiko lurra, edo parketa berria jartzeko proposamena luzatzen. Nahiara, bueno, kirolde gisa, dano dakigu berritxu biharra dakala, baina, bueno, olako braundixak ere faseka jun behar gea. Juntzan urtean, hasi ginen fitness geleakin hasi ginen, makinaxa berritxa sartu ginen, bi aldetikan, ez? Lehenko da baino soleto zozelako, da bigarrena urtasunez solako garantizatzen. Guk ez gea asko juten geanak kiroldegira, fitness etxea, geixo gea korrik ibiltzen geanak, ez baina, bueno, aukerien ginuna zan bentza bertako erabiltzaileakin batu, eta elkarrekin definitzu ginen, zer bihar zan mutruko fitness gela bateako. Nik uste, arrakazta bat eukiro ala, jendia gustora do bertan ipinina makinexakin, baina hori izango zan lehenko fazia, ez? Bigarren fazia da oain kiroldegiko estrukturia da laiauta. Ikusten dana, oain ikusten dugu, oango kiroldegisak eta laiautak ez dakala asko, o zentzurik ez dakaula, gaur egunean kiroldegisan dagoan aktibidadeako. Orduan, horretako galitzena da, proiektu bat garatzen gabiltzena da, eturkizunako mutrigo kiroldegisa zelako esan behar dan. Eta proiektu horretan, parketa da lurra ere kontutan eukiko reu. Bitxartian, ekarpen bezala, aurten tenis eskola ipinira martxan mutrikun, eta, bertako parketa geizkizagoan, baina, aukera bezala eman dizona mutrigo tenis eskolai, ikastolako beko patixuan tenis eskolia etxeko, da oso gustora da biltz. Orduan, lehen esan duen bezala, ez? Batein bitxartian beste instalakuntza, eraikuntza batzuk etxen balin bareu, baten gabeziak betetzen doana, hortikan jungea, astu gabe, gaur egungo instalakuntza ere hobetu behar dela. Eta YouTube bitarteko komentaixo eta pasa horretikan, bueno, tenemos un mensaje de una persona anónima que nos dice que hay una falta de inclusión de todas aquellas personas que no conocen el euskera, que se llega incluso a la discriminación legal cuando todas las informaciones y convocatorias se hacen en un solo idioma, fiestas, actividades culturales e incluso recomendaciones en caso de incendios. Es muy importante cuidar y desarrollar el euskera, pero no desde la imposición del idioma y desde la exclusión de personas que forman parte de la población de Mutriku y que también pagan folletos y carteles con sus impuestos. Bueno, nuestra intención en ningún momento es excluir a nadie. Hace ya unos cuantos años redactamos internamente un documento donde teníamos muy claro en qué idioma tenía que ir. Entonces, por empezar, digamos, de la parte más lúdica, que son las actividades, las charlas,
teatros, monólogos que son en euskera, toda la transmisión la hacemos en euskera porque entendemos que el público objetivo que va a esos eventos lo hace en euskera, entonces vemos que no tiene ninguna lógica anunciar un cartel de algo que va a ser en euskera en castellano. A partir de ahí, todo lo que sean informaciones útiles para toda la población lo hacemos en bilingüe. Es decir, la persona que ha escrito esto se ha enterado porque el folleto de esta actividad estaba en bilingüe. Cuando hicimos el reparto de la comunidad energética estaba en bilingüe. Jesús, ya me saldrá los bonos que son para todo el mundo están en bilingüe. Los sorteos que se hacían en Navidades estaban en bilingüe. Y luego hay otros muchos documentos que se mandan en euskera, pero al final tienen, digamos, un resguardo donde con un código BIDI o con un link se puede acceder al mismo documento en castellano. Aun y todo, hace 3 años, yo creo, mudamos toda la comunicación que teníamos mediante Facebook a Telegram. Y la decisión de pasar a Telegram, una de ellas era que Telegram, si tú lo tienes en castellano, directamente todos los mensajes que enviamos nosotros en euskera se convierten en castellano, lo traduce directamente. Entonces, era una manera para que los que solo hablan en español o incluso migrantes que puedan hablar en francés, en inglés o incluso en otros idiomas propios, pudieran acceder a toda la información. ¿Con esto qué quiero decir? Que sí, que los carteles de monólogos en euskera están en euskera. Los documentos de fiestas, por ejemplo, sí que es verdad que impreso suele ir solo en castellano, pero en la página web está todos los días de las fiestas están traducidos al castellano. Incluso se suele dejar algunos documentos ya impresos en papel normal en la oficina de turismo, para quien quiera cogerlo, lo pueda coger. ¿Qué quiero decir con esto? ¿Que anteponemos el euskera ante otros idiomas? Sí, y lo hacemos creo que conscientemente, porque somos un pueblo de Uema que digamos, estamos posicionados como un pueblo euskaldún, pero eso no quiere decir que estemos excluyendo y queramos excluir a nadie por su idioma. En todo momento, creo que a nadie le hemos negado. Hoy es el día que ahora mismo estoy ahí contestando en castellano y podría contestar en euskera perfectamente. Entonces, bueno, entendemos que no todo sea entendible por esta persona, pero que las herramientas que ponemos intentamos que todo el mundo por lo menos entienda las cosas importantes de la localidad. Correcto. Sí, sí. Es decir, aquí excluir a nadie. Todos somos mutricuarras, entonces la información tiene que llegar a todos los sitios. Vale, y pasamos a los comentarios. Tenemos aquí con Marín, qué casualidad, justo ayer y hoy se ha ido la luz de su barrio. Tenía que pasar justo algo hoy. Entonces, bueno, Kiko, la línea verde suele funcionar para estas cosas y si no está metido, bueno, intentaré ahora cuando salgamos de aquí llamar a la brigada a ver si lo pueden corregir. Porque ¿Dónde? parece que San Miguel 13, encima de Laguna Artea y Patio vale. de los Portales 15, ayer también, oscuridad absoluta. Hace falta frontal y linterna. Pues bueno, así con si hay ese problema de seguridad, pues le mandaremos al electricista a ver si es posible que pase hoy y si no, mañana a la mañana estará. Y luego, en esto tiene razón y hemos llamado ya la atención bastantes veces. Nuestra querida flota de la brigada, cuando va a comer el bocadillo, deja todas las furgonetas debajo de la sociedad de Laguna Artea, quitando la visibilidad de la salida a los coches que vienen de la parte trasera de Palmondo. Les hemos dicho 1000 veces, los municipales se lo han dicho 1000 veces, pero bueno, no sé si no se dan cuenta que todos sus coches llevan el logo de Mutriku Udala y que todo el mundo está mirando ahí que los que aparcan mal son ellos. Y a ver si me deja, a ver qué más tenemos. Vale, luego pregunta, y esto es importante, a ver a qué hora es la presentación del Gobierno vasco sobre el dique del día 28 y dónde. Muy bien. Bueno, tal y como he dicho Inar antes, bueno, este tipo de comunicaciones que son importantes. Bueno,
responder en castellano. Este tipo de comunicaciones que son importantes, pues notificaremos por Instagram, pero bueno, ya que hace la pregunta, bueno, la respuesta es la explicación del nuevo proyecto de la zona del dique se va a realizar en el ayuntamiento el viernes a las 7 de la tarde. Bai. Este viernes a las 7 en el ayuntamiento. Vale. Y por último, para terminar, Ixone nos comenta que bueno, esto ya está en euskera. Kanposantuko lurra egoera txarrean dola. Bai, lehengokuan oso hurbileko beste pertsona batek esan zian berdina, ja adineko jendia dagoenean lurra dagoela bastante irregular eta egun ematen norbaitek amilugo alda. Orduan, bueno, apuntatze deu, hori azkenean askotan da gauza bat goatze gela jute geanean, da gero astu itezaku. Orduan, bueno, emango xo huelta bat eta aber aldeun... Bai, bale. Bai, linea berdek egisa da, linea berdek farola bat fundiuta do, hau askotan brigadakoa etortzezake. Gau, ja danean zerbait eraldaketa handi bat onberdanean gelditzea hor erdibidian. Txoin, mikrofonua norbaitek daka hortik? Bai. Zozer bixaltzen danean, gero erantzun etxen da, bueno, egin deu, o... Hor linea berdek ondo erabiliz. Kontua dana da, linea berdek dakala 3-4 gestore diferente, vale? Segun zer dan, pertsona diferentia egiatzeko. Elektrizideko gauzak, direktamente bihar goizean elektrizista lanea sartzeanean, agertzen zaizkio bere gauzak. Balimadia brigadakin, belarrak eta alako gauzak, brigada burua irizte zaizkio. Eta gero gauza generikuak apareja horiai, eta vandalismoko kontuak kotxeak gaizkio, udaltzainai. Orduan, egisa da, hasiera baten, esplikatu zala modu baten iteko, eta zan behin ja prozesuan balimado, emate joen prozesu, eta zuri mezu bat aiatzen duzu. Prozesuan do, eta egin ja dagoenean, esatu, ja egin da do. Kontua dana da, segun zenek iteu, eta segun zenek ez tegu itxen. Eta gero jute zeik uste, eta si indeu, baina ez zaida bisua aiatu. Orduan, bueno, hain brigada buru berri baten aukeraketan goz, egun hauetan eukideu kurrikulunak eskatzen egun geha, mordo bat aiatu dira, eta bain, bueno, teknikaixak lanketa ingo deue aukeratzeko bat, entrevistak eta egiten hasi berdia, eta hori sartzeanean, ja hasieratik bizioik hartu gabe, normalean gero bizioak hartzea, erakutzeko xo nola egin berdeun gauza danak, eta danak erantzutia, bai? Osa, askotan nahi gertatzea, nahi egiten zaten nahi bezu askotan, kaletin hijoa ikusten zerbait, eta nola ez dakaten apuntatzeko, linea berde dizartzet, gero gogorarazteko. Eta nik dakat mogoi gauza ikuste jala batzuk zuzenduta, eta beste batzuk badakit zuzenduta dozela, baina bain jartzeuen prozesu. Orduan, normalian gehienak erantzutea, ez malima dagoela, linea berdetik sartzia, Jesu Kristono obra dan gauza bat, ze hor mundu guztiak ingo como taun hundikan heldu berdiot bain. Bai, eta hori betikoak funtzionatzeu, kaletik heltzea. Bale, mikroakin, mikroakin bestela ez da entzuten da teknikoa erotzen da katanatzean. Ez, geixen bada, bueno, gauzan lanian txostenian lan ordute gixan eta erantzutzia, baina esateritzen kalian joan eta batek gauza bat eta bestiak pixkate... Bueno, a ber, gauzak eta gauzak... Apuru ematen, ez? Zuek ni beti esatetena, ez da, azkenian danok ezautzen geha, hemen, bai, mutriko harra geha, bai, ulertzeu, baina, bueno, gauza bat inarrek esan duan bezala ez hasieran, do linea berde, dos gaurko batzarrak, baina askotan ere kalian tope da hauzela do, askotan ere asko funtzionatzeu. Adibidez, gaur San Miguel 13, ez, argi gabe doz bi unian. Ez, San Miguel 13 argi gabe, linea berde, oain ipinireu, gu, inarrek esan du bezala, gu ez geha pasatzen danetatikan. Baina askotan, argirik ez do, da gure aldetikan ere da azkenian, herriko elektrizistia ditzia, o WhatsAppa bizaltzia jun San Miguel 13 da argitxa ez do, da zetsuan ipintzeu. Orduan, nolako gauzak ere, ez do, ez euki bentsate, jode, galetuko jo, ez dio galetuko. Horretxio tranquili bile.
Vale. Eta bai esan, kanposantukua, bai, gure artien, guk ikusten duna hori ondo ipini behar dela. Ezin dugu aztu kanposantu, herritxarren kanposantua dela, bale? Eta, nego azkenegoz, santu guztien egunian junitzen berta, eta ondo ipini behar dira gauza. Azkenian hor gauzak doz, arbolak ere sustraxa doz botatzen, han kriston badenako osuluak eta montikulu zetxen, eta han jendia, edadego jendia ibiltzeko zailtasun handixa daka. Orduan horri bai heldu behar zola. Ez deuen godana berrixa hasieratik, baina bueno, jongo ea poliki, bentsat geizki dozen guniak ondo ipitzen. Beste gauza batekin akordatu nahi. Zu eta ni, eta danok ibiltzen geha kaminoan barruna horre, igual oen joga bada, eta, bueno, kontuman geha oengo egunetan, farola eta danak arbola tartien dozela. Arkitxasuna, enbiarrenian, horre turrunteiko parkia, bueno, pixkat arutzo, eta iba, hemen, faroli eta han, zugaitz tartian. Han, besti ere bai, turrunteiko aparkalekuan, zugaitzak, eta, klaro, oain gainea, horrexeak ambiltzen, eta, bueno, zehoz ikusten da farolia. Baina bestela, eta hori, turrunteiko parkien beti goitxi beraz joa zela eta horre ere doz farola danak arbola tartien. Orduan, eta horre ere amaixeria, turrunteiko parkeko hor, aiatzezea gela fabrikako horre barba depositxua, hori dudana basaz jositxa, baten batek egunen baten hartuko letxia, eta hor pixkate, txukuntasun pixkato. Ni akordatzen nahi, behin linea berdea bialdu nola, orkotxe barandilak zozela apurtuta. Bai, ipini zeuen lautabla, baina segitzen dugu gaizki egoten. Eta, klaro, eskailet horrek oso peligrosua doz, eta hor bera hartu leike kriston letxia. Bai. Así que hori ere pixka behido, jende asko ibiltzen da, Horre esan ditzuna, turrintegiko horre, netezan, Bea, moiazarre gainean gelitzen den parke horri behi buelta bat eman behar dixeula, Porque azkenian, zuk esan dizun bezala, espazia bertatikan pasatzen eta azkenioz pasau nintzen ere zozen taula desastre zauan, bazia zauan, zubixa ere algarete edo. Barandilla, eta nik egin linea berdea bota. Eta urrengo gunean, ipinitza zozen tablak, baina han segitze zegoen. Bai. Eta argixana, oain izan dizu, oain neguan barbola horrixa jazten, zeo zer argitxukora, baina udaberri jazten danean horrek hartuko roan, injarrakin berutz, geruta, oain podatzen hasiko bernoaino aiatzen gehan podatzen. Baina horra, normalian turrunteiko horko parkea, jarritok eta turrunteiko bixen-bixarteko parke txiki hori, horra ez da podatzen, normalian, eta turrunteko erregueltan ere horreztia podatzen, zugaitzak eta doz, igual bost zugaitzekin batein da, eta farolak zugaitz tartia. Bale, oain sartu da... Apunta oain gauan dona. Sartu da azkenengo komentaixo bat, nereak komentatzeu, esteka bitartez bialdu deula galdera bat, baina ez da agertzen inundik, ez behiratzen honai, ez da agertzen inundik, eta hemendik ez deu galdera egiten, gero gaina retrasu gadakaku botatzeunak eta beak idatzteuna. Orduan, galdetzeu nik uste, esategu, haindik badoz jasotzeko geudianak eta jasoko badia noizko aurreik usten da. Eta hitz egiteu teniende txorroka 42. Izaleike, garbiketa indan horretan belarrak eta jasotzeko egotia, o zerbait jasotzeko egotia? Izaleike? Bueno, Pitoni zaldanak itxena bile. Bueno, a ber, nerea, hor, entzan garbiketia, ni beti fase, ez dana, ojala dan alda bate ongo balitz, entzan garbiketia, eta bukatu zen garbiketia, buruz nizketan, kanpuan oien, osteunian garbiketia bukatu zen. Gerditzu zen dana jasoa be, ostiralian, bale? Ostirala, larun bata domekia jaso gabe gelditu zen. Geuke lehen batek aumento horoana, zapatu domekia gustatzen barazako geuriko deskantzatzea, langileak ere, kasu hortan ezin deskantzea eta ezin izan zian etorri. Ez maz, pentsatzen ginuna baino geixo egin zan. Pentsatzen zan baino adar geixo, adar gehitzu urten zegoen, eta zira baten zakon asmua beak enpresia jasotzia. Ze pasatzen da, enpresiak
moztu zoanak beak ezin zoan jaso. Gero nahi ginen udaletxeko kamioekin jasotzia, baina arek ere kabidaik ezakan. Eta, klaro, azken nian, bai, biriko unairekin kontatatu ginen ostiralian, beak zapatu homekan ezin zoan jaso, eta ostirale asteleneako, konfunditxu espaldin manoi, astelen goizeako ja kenduen zan. Bai hor ikusten dana, aurrekaldian, tronko batzuk eta jasotzeko zela. Orduan, bueno, egongo gea brigadiakin, gelditxurian tronko horrek eta jasotzeko, baina, bueno, nik esango neuke nahiko garbi gelditxu duala aurre hori. Bai. Mikrofonua, bai. Ez haitxo horretxi da bilen izketan, Azkeneko komunideko batzarrian, esan zan, uste, atzeko aldian, terrazan gainkaldian gelditxu diala batzuk. Eta ez duzela egoera egokixan. Dakau teknikoak kristonona, eta jarri da berekin kontaktuan, ze emateunez nereak nahi gabe linka, lehen urteko linkian sartu deu. Orduan, WhatsApp bitartez konektau da, hoi ze mateu, telebiztango zela. Eta lortu deu, jartzeu. Teniente Txurroka 42an, orain dela gutxi, terreno garbiketa egin da, hau da, belarrak eta zuaitzak moztu dira, baina moztutako guztia ez dute kendu. Erretiratzeko dagoena udalak egingo du, baiezko kasuan noiz aurre ikusten da, eta esesko balema zein da arrazoia, oza, aurrekaldia da. Aurrekaldia? Bai, aurrekaldia. Aurrekaldia, orduan, bueno, oain etxeruzkoan jongo nahi guztia, haber zer gelditxudan jasotzeko. Bai, bat dugu farola. Vale. Eta gero beste galderatxo bat egitegu inguru hortatikan, komentatzegu hueltazko peatoien semaforuan itxoiteko denboran inguruan. Urtero bateatzea lagustet. Goguan dakat, oen dela 3 urte, auzoko bastante torreziala honea horren inguruan. Hordakan pulsak eta sistema hori errepide zaiaire komentau genion. Errepide zaiai komentatu genion nola pasua daken batek, hanbarra dakan, bestia ez dugu ikusten, pasaiteia, hor daola, eta estudiatzekotan gehatu zean, haber nola mejoratu. Printzipioz, dala orden kontua dala, semaforo hiei altzaiela eman, behaiek nahi duen bezala aldala programatu, baina eman berdalak pieza horrekin nun ez gelditzeko desprotegiuta. Horretaz gain, intentatzen gabiltz eta proiektuan parte da, ez dakit danak lortuko dian, osema lortuko dian, baina zebrabideak baden bihurtzia. Baden bezeletxia. Orduan horri ja semaforoaz gain, ja badakazu ez dizu demora ematen hainbeste denboran, hainbesteko veloziai hartzeko. Ez dakiguna da, noaino, zenbat, eta lehenu esan dut bezala, zeneko ordainduko un. Baina hori lehen ez eta ipatu, nahiko galdera indetelako, baina gixerak auzoan kezkatzen dugun gai badala, ze pulsadore badakau, baina ez daka bentan pulsadore funtzioik da, pulsadore ematea zuta da, hemen noi, baina semaforo dana zikloa maitxu arte, segun noiz ematen diozun, denbora luze saltzea onzain. Hortaz gain, gero baitxaren ikarrezkutxuk ustet, eroski gainean dauan zebrabidea. Hor askotan hanbarrekin oten da, eta errepide generaletik datozen kotxiak, askotan azkar etortzeia, birerlixan gelditzen dira, hor bai sortzen da batzutan, egoera dezeroso bat, edo imaginozu, debatik anzatoz, Teniente Txurroka 42 aldean nahi dezu sartu, indikatzen gelditzea ezkerraldea, eta bestatzuk porturutzen nahi dugu bajatu, orduan hor, gelditzen da momentu bat, baten batez editxu hieu, eta batzutan ez du eraik. Libertzea ez, kotxiak atzea bota, otokisa etxen, libratzeko zebestela ez, gurutzatzea bi norabideak, batek ezkerra nahi du, besteak eskumineta, eta dezeroso. Hori semaforuenak lehenengo erantzutzen horrek, uste kritexio badakala beak definitxuta. Ez guk ez du definitzen kritexioak, lehentasunak beti ematen diona, segurtasun ematen diona pertsoniai. Gero kritexio hori ikusi beharko ginu, haber zein dan. Baina ados noi askotan emate jozu pulsadorai da kotxe bat paratu arte, neotetzea, haber pulsadorre funtzionatzen doan ala ez. Eta gero inarrik esan doana, badenana. Ezinbestekua da badenana. Horre kanpopuletikan, etortzeian velozidadiakin, naiz eta semaforu ipini, eta gorri ipini, eta horre jende asko ibiltzen da umiakin atzea horre, da ez dio maten reazioik. Orduan, hor inarrik esan dakua ez da, lehen koldoi esan diona, horre aurkeztureu aldun dira ekintza batzuk. Baina gure aldetikan bentsat ekintza horrek burutzeko presionatu behar daun, eta gure eskudo zen gauzak etxeko. Gure eskudo zen gauzak etxeko.
porque azken finean, segurtasuna lehengua, da hori bai dala, lehen koldok esan doan bezala, Iriarriko etxe aurria, besti ere da, kanpufuleko barreta horretan kotxiek hartzen doan velozidadea, da teniente txurruka eroski aurrea aiatzen dien velozidadea egin kotxiak. Eta atzekaldiare behiratzeko esateu YouTubeetik nereak. Atzekaldiare behiratzeko. Bale, nik, aurrekaldia nahiko garbi ikuste, baina, bueno, atzekaldia gaur ezin de... Kristua da gau hemen. Atzeko aldi ez dako atargiria. Hori bitxar ikusi beharko da. Bueno, hemen txe aurtengo hausokoa. Bai. Eskerrik asko etortzeatik, eskerrik asko mesua bialtzeatik, beti atzian gehatzen eta isilean gehatzen teknikoa ere eskerrik asko, porque aguantau behar dugu, eta ez gutxi. Eta, bueno, guatu, eze honitxu iten gaurko gauzata, gaur bezalako bilereta, jun bialtzen gauzak, eta zer gauza etorri lasai. Eta esan dakua, helburua da gogua dana auro latla bate etxeko. Baina kontutan euki gara ez da gauza berdina argi bat eta farola bat aldatzia edo antzoki bat etxia. Baina, bueno, hortan gabiz danakin, bale? Eskerrik asko etortzia. Eskerrik asko.